ordena danok. Dauz puntu bi eta reguak eta galderak, bai hortik aparte dauz mozino bi. Bata mozinoa, ala adierazpena bada. Bueno, hasiera mongotzako eta betiko lezengu. 2018ko ekainaren 27an eta 28an eta uztailaren 18an izandako batzarrei dagozkien aktak onartzea. Inork esateko zer, orduen aho batez onartzen dira. Adierazpen instituzionala, erabakitzeko askatasuna. Bueno, badakizu zelan datorren zapatuen. Hemen ekitaldi bat egongo dan, Kataluniari babesa aurkezteko. Ez da itxamaitxu da beha, amaitxu bada beha, pitxetie zera Bastrako parkine, baina horretan ibildie bintzet. Eta gero ja arratzaldeko bostardizietan zapatuen egongo da ekitaldi bat. Eta, pentsa du, eurekaz berbain jegero, da zuekaz berbain jegero, holako adierazpen bat aurkeztie. Irakurri ingot. Askatasuna erabakitzea da. Gernika Lumo Euskal Herriarentzat bakearen simbolo da. 1997an jasandako bonbardaketak gure herria bakearen, justiziaren eta askatasunaren munduko simbolo bihurtu du. Hala ere, Gernika Lumon bizi izandako izua ez da oztopo izan euskaldunok lanean segitzeko eta askatasun handia eta justizia gehiago izango duen talde etorkizuna eraikitzeari ekitzeko. Elkar bizitza eta bakea iraunkorreko etorkizuna. Gernika Lumo gure simbolo da, baina etorkizun askea gura duten beste hainbat herrirentzat ere erreferentzia da. Herri hauetatik bat katalana da. Hau dela eta gaur Katalunian gauzatutako referenduma ekarri gura du gogora eta azpimarratu botoa ematea eta herritarren esku urna jartzea jardute demokratikoa dela, erabat eta ez zigor bidea hartzekoa. Zigor bidea, kartzela eta errepresioaren aurrean bide demokratikoak jarri behar dira martxan. Katalana edo euskalduna diren herrien antzerakoen euren etorkizuna zein izango den adieraz eta erabaki dezaten. Urriaren bateko referenduma Kataluniako herriaren gehiengoak adierazitako borondatearen erantzuna izan zen bere biziko talde duintasunaren adierazgarri. Kataluniako herriak erakutsitako erabakitasuna eta zibismo apartekoak izan ziren. Munduari erakutsi zioten beraien etorkizuna erabakitzeko ausardi osoa dutela modu demokratiko eta askean. Horregatik guztiagatik Gernika Lumoko udaleko osoko bilkuran hurrengo adierazpen hau onartu da. Lehenengoa, Katalunia 2017ko urriaren batean gauzatutako referendumaren balioa aintzatetsi egiten dugu. Bigarrena, gure alkartasuna eta bezarkada beroa bidaltzen diegu Kataluniako herriaren gehiengoak agindutako jardute demokratikoa betetzeagatik, beraien eskubide zibilak eta politikoak urratu dizkieten presoi eta beraien familiei. Preso hauek bake zaleak dira eta horren ondorioz, korporazio honek kalean usteko exigitzen dugu. Etorkizun egokiagoa eraikitzeko herrien arteko alkartasuna ezinbestekoa baita. Hirugarrena, Gernika Lumoko askatasun bake eta demokraziaren simbolo den herri honetatik, Katalan, Euskal edo Eskoziarren bezalako herrien askatasun eta burujabetza asmoak gauza daitezen, erabakitzeko eskubideari tresna egoki eta legitimo iritzi diogu.
21. mendean, askatasuna eta erabakia elkarrekin doazen kontzeptuak dira. Askatasuna erabakitzea da, eta demokrazian erabakia eta askatasun eta burujabetasun maila handiagoak eskuratzea. Laugarrena, proiektu politiko ezberdinak bereizketarik gabe onartzen dituen demokrazia aurreratua nahi dugu. Horretarako, herritarren borondatea adierazteko tresnak jarri behar dira martxan. Gernika-Lumoko udalak hurbileko etorkizunean kontsulta demokratikoa burutzeko gogoa adierazten du, berme juridikoak izango dituena eta gure herriaren etorkizun politiko kolektiboa modu askean eta demokratikoan gauzatzeko aukera emango duena. Eta bosgarrena, 2018ko irailaren 29an, Astran, arratsaldeko 5:00 Kataluniako herriaren alde egingo den elkartasun ekintzaren berri ematen diegu herritarrei. Bueno, eskaerak eta galdera atalaren aurretik, EH Bildu udaltaldeak Igual, mozioa edo zer da, nik uste dut adostuta dagoen testu badala, lanen artean adostu dugune, eta gukon ikusiko genduke adierazten moduan badoa. Etxegan, horrek gai ordenetik kanpora dauzea sartu den bidire eta bosketen bida jone dino moduen. gai zerrendatik kanpo, horretarako betiko moduen, beti egiten dugun moduen, eztabaidatzeko eta bozkatzeko bosketa egin behar. Orduen, bosketaren aldekoak, hau batez. Bilbon gertatutako emakume baten erailketa gaitzesteko adierazpena. Gernika-Lumoko udalak atzo 2008ko irailak 25, Bilbon gertatutako emakume baten hilketa matxistaren aurrean bere gaitzespenik irmoena azaltzen du eta bere doluminak eta elkartasuna adierazten die senideei eta biktimaren hurbilekoeni. Erailketa hau ez da hilketa isolatu bat. Egungo jendartean bizi ditugun sexuen arteko botere harremanen ondorio zuzena baizik. Indarkeria matxistak heteropatriarkatuaren tresna nagusi izaten jarraitzen du eta emakumeenganako indarkeriaren arazoaren alderdi bat baino ez dute erakusten. Honek berriro dakarkigu gogora, hala instituzioek nola euskal gizarte osoak daukagun erantzunkizuna, gure udalerrietan berdintasuna eraginkor egiteko. Zentzu horretan, gure sentsibilizazio eta prebentzio ekintzak indartzen jarraituko dugu. Udal honetan ez dugu onartzen emakumeen eskubideak bortzatzen dituen indarkeria sexistaren inolako adierazpenik, ez da inolako jarrera sexistarik ere. Beraz, Gernika-Lumoko udalak bat egiten du bihar irailak 27 arratsaldeko 7:30 Merkurion egingo den konzentrazioarekin. Eta gero, EH Bildu udaltaldeak aurkeztutako mozioa. Mozioa Busturaldean benetako ospitala dugu izenburua. Aurten beteko dira 7 urte Gernika-Lumoko ospitalea inauguratu zenetik, baina izen hori daraman arren benetako ospitala izatetik urruti dago oraindik. Hospitalizazio hobeak izateko aurreikusita zegoen 3. solairuak utzi jarraitzen du eta gainera, Gernika-Lumoko osasun zentroko lehen mailako arretako zerbitzuak bertara eramateko egitasmoa ez dute guztiz baztertu, Osakidetzako arduradunek. Herriko osasun zerbitzu guztiak puntu bakar batean biltzea zentzuzkoa iruditu daitekeen arren, mugimendu hori eskualdean benetako ospitale izateko eskubidea behin betiko hipotekatzea izango litzateke. Orain, libre dagoen espazio bakarra
betirako galduko litzatekeelako. Historian zehar baztertuta egonda gure eskualdea osasun arloan, eta ez soilik erreferentziazko ospitaletara dagoen distantziagatik. Gaur egun ere, Gernika-Lumoko ospitalea baino beranduago abiarazi diren bestelako proiektuak, Urduliz edota Eibarkoa kasu, ospitalizazio zerbitzuak bermatuta dauzkate, eta haien beharra justifikatzeko, gure eskualdean bete-bete bizi ditugun arrazoiak erabiltzen ditu osasun sailak. Biztanleriaren zahartzeak dakartzan patologia kronikoek gertuko ospitalea izatea eskatzen dutela alegia. Gure kasuan, OE faltak gure eremutik urruti dauden Gorliz eta Santa Marinako ospitaletarainoko bidaiekin jarraitzea esan nahi du. Paziente zein zenideentzako dakartzan kostu ekonomiko eta desgaste psikologiko eta fisikoarekin batera. Gauzak horrela, zentro honen garapena eta ekipamendua seriotasun ezar daitezen nahi dugu. Horregatik, Gernika-Lumoko udalak Osakidetzari eta Eusko Jaurlaritzako osasun sailari hurrengoak eskatzen die. Bat, Gernika-Lumoko osasun zentroan egun ematen diren lehen mailako arretako zerbitzuak ospitaleko 3. solairura lekuz aldatzeko proiektua behin betiko baztertzea. Bi, osasun sailak bai proiektuan, bai inaugurazioan eta bai osteko erantzun parlamentarioetan hitzemandako hospitalizaziorako OEA jartzea 3. solairu horretan, dagozkien zerbitzuekin eta langileekin batera, zentroari benetako ospitale izaera emateko. Proiektuan agindutako bestelako zerbitzuak martxan ipintzeko urratsak ematea, ala nola hemodialisi zerbitzua edo radiologia zerbitzuaren 100% aprobetxamentua kasu. Lau, Mozinonen berri udalak dituen bitartekoen bidez herritarrei ematea, baita Eusko Jaurlaritzako osasun sailari, Gernika-Lumoko ospitaleko eta Gernika-Lumoko osasun zentroko arduradunei. Finean, Gernika-Lumokoa benetako eskualde ospitale publiko bat izan dadin exigitzen du Gernika-Lumoko udalak. Eskualdeko biztanlei ospitaleko arreta hurbileko liekeena eta hamarkadetako bazterkeriari amaiera ematen hasiko dena. Bueno, hau beste hainbat gaien moduen, ez dakizen batetan etorri da osoko bilkura honetara, 7 urte dira ja inauguratu zala, eta batzuk gogoratuko duzu hasierako proiektuan, Inclán zen orduan sailburua, hasierako proiektuan agertzen zen zenbat egongo ziren, eta porra zelan diseinatuko zen ospitalea. Beroizmen handiko zentroa edo ditzen dutze orain. Orduan, kontu esan, ni bai entzun notzan Incláneri bileratako batean, beragaz bilera batzuk euki genituen hemen, eta esan eban, astiro, poliki joango zela osatzen ospitala behar zituen tresnekin. Orduan, gaur egun 2018an, eta 7 urte izan ja, inauguratuta dagoela, ondino falta dira. Ospitala OEaren zantzurik ez dau inondipe, ez dau emoten egongo danik, eta gure, testuan dionez, gurearen ostetik inauguratu direnak, Eibar laster izango da, baina zerakoa Urdulizekoak biek dekie, OEak dekiez eta zerbitzu hori emoten da, ez dakigu zergatik. Hasieran esaten zen distantziagatik, guk aldaka odeko gula hemen urbil, Urdulizekiteko, Urdulizik pintzarren inaugurita dagoena ja, aurrez-aurre deko gurutzeta eta distantziak gitxia deko, zer horrek ez tozku balio. Ni badakit parlamentuan, ez dakit zenbat denbora izango da, igual hau izango da peperi erantzuten dotzon zerbata, pepek egin eban eskaera bat ospitala jakiteko zeranduan, 2007koa da, eta jartzen da, zein izango da unidad de hospitalización, eta gero zerbitzu bakoitza zer eukiko dagoen, eta baina lehenengoan ipintzen da, se prevé una unidad de hospitalización para 70 camas distribuidas en 27 habitaciones, dobles y individuales. Hori da, esaten zena. Ez dakite sailburuaren aldaketarekin edo zer dela eta, bertan bera geratzen dira hainbat gauza. Hemodialisien kasuan adibidez, nik ezagutzen dut zoritzarrez hori egin behar dagoen jentea,
Eta benetako eskurtzino, eguneko eskurtzinoa da joan behar duten bakoitzean Galdakaora. Galdakao ematen dago hemen alboan dauela, baina ambulantzia edo horako behikulo ibilbide ozer berezi baten hartzen dabez. Lehenengo hartzen dabena, jente asko joaten da horretan, hemodializi behar dauena ez di joaten banan. Joaten dira ezeretatik jentea hartzen, eta lehenengo hartu da bena, bueltatzen da batetaki zordutan gabean. Hori bai dala, egun bateko eskursinoa eta denpora galtzea. Radiologia zerbitzua badabil, oso ondo dabil, baina arratsaldean eta espertuak nioten gauza bat, ez da nire niotena, ez dago erabilita orduan aprobetsariken gauza bat. Baina oei dagokionez, eta hori da erreibindikazio hori nagusiena beste kas batera, baina nik ez dakit hemen ekarri dugun bakoitzan mozino bidez etorri dira askotan, eta hau batez hemen aprobatu egin da hori gure dugule, gaur ez dakiz gertatuko den, baina orain arte hemen egon garen partidu guztiek horren alde jo dugu, ikusten genuen oe horiek behar direla. Eta Urdulizen eta Eibarren oeak egotaren arrazoi bat dino, biztanleriaren zahartzeak dakarrela, patologia kronikoak hori egize da, baina niko gogoratu nahi dut, eta hor behar gintzan gaina proiektu bat egin duzue horren inguruan, eskualdekoa, Silber, ez dugu gogoratzen izena. Eta hain zuzen da, gure eskualdea da Euskal Herriko eskualderik zaharrenetarikoa bataz besteko, biztanleria gure media oso altua da. Beraz, hori bada aitzakia edo arrazoia Eibarrek eta Urdulizek ospitale oeak eukiteko, gurea horren beste eta gehiago, bai? Ze, klaro, alternatiba, eta hori niri gertatu jata oraintxuz horitzarrez, eta imaginatzen duz jente asko hori bebai, nire gurasoetako bategaz, Galdakaon eman zeaten alternatiba izan zen Santa Marinara eramatea. Hori neubiz izan dut, horitzarrez, duela gitzi eta imaginatu horrek zer suposatzen daben. Beraz, guk eskatzen dutzegu gure beste bi taldei honen alde bozkatzeko orain arte egin duzuen moduan. Bueno, Hori da, kontzen ontsi bai, eske adinago ez, biztu bez. Bueno, sobre esta moción sí hemos consultado al Departamento de Salud del Gobierno Vasco y pedir es libre, se puede pedir de todo. Lo que pasa que cuando te razonan, y a todos, igual nos gustaría tener un hospital al lado de casa y todos los servicios, pero cuando quien es responsable de gestionar los servicios públicos y los fondos públicos te justifican las necesidades que hay y los gastos que suponen y las necesidades de especialización de cada cosa, pues igual lo que en principio a todos nos parece muy bonito, empiezas a entender por qué son las razones por las que se planifican de una manera unas cosas o cómo se planifican otras. El primer punto de esta moción se debe de basar en algún, no sé, el hecho de que el ambulatorio de Guernica vaya a pasar a la tercera planta del hospital. Eso es algo que hasta en prensa el propio consejero ha negado. No hay ningún plan a ese respecto. Eso cae por su propio peso. El ambulatorio no se va a mover de ahí y no se va a llevar a la tercera planta del hospital porque la tercera planta del hospital está libre en previsión de implantar en el mismo servicios propios de la cirugía ambulatoria o de la especialización para la que está hecha ese hospital. Por lo tanto, ese punto, pues dicho desde la propia Consejería de Salud, no hay mayor problema en aprobarlo porque nunca se va a hacer, ni nunca ha habido planificación de hacerlo. El ambulatorio nunca se iba a llevar. Claro, si basamos mociones en surrumurrus, pues no lo sé, igual ahí podemos empezar a liar un poco la manta. Respecto a las camas, dicho por el actual consejero e incluso por los anteriores, solo tienen sentido en hospitales donde se van a hacer intervenciones que requieran hospitalización. El Centro de Alta Resolución de Guernica, que todos llamamos hospital,
pero es un centro de alta resolución, no practica intervenciones que requieran hospitalización. Por lo tanto, no tiene sentido prever camas. Es más, el propio consejero Darpón explicó que, o nos ha explicado y ha explicado en Guernica, que compararlo con el hospital de Urduliz, que supone descongestionar cruces para lo que es todo Uribe Costa y el Txorierri, que ese es el objetivo, o compararlo con el de Eibar, que es un hospital residencia, no tiene nada que ver con el centro que está aquí. Sería convertirlo en algo completamente diferente. Por lo tanto, no tiene sentido el cómo está configurado ese hospital poner camas, porque sería hacer algo distinto a lo que se hace aquí. Aquí tienes unos servicios, tienes intervenciones que, gracias a Dios, te permiten hoy en día, con los adelantos que hay, seguido irte a casa. No hacen falta camas. Y la tercera planta, por eso mismo, va a seguir quedando libre hasta que se puedan implantar otros servicios que sean necesarios. Y en relación a los servicios de hemodiálisis, de radiología y demás, no hay duda de que a medida que sean necesarios y se detecte demanda suficiente que justifique la inversión y la ampliación de esos servicios, se irán haciendo por parte del Departamento de Sanidad. Por eso mismo, nuestro voto va a ser abstención, no porque veamos que no nos encantaría tener a todos esos, sino porque se entienden las razones de que quien gestiona fondos públicos que no permiten diversificar los servicios, y lo que hay que hacer es especialización en cada área, y no puede ser que café para todos cuando son servicios carísimos, porque aquí se habla de servicios que suponen unos costes impresionantes, que igual no permiten dar buenos servicios en todos los espacios donde se pretende dar. Bueno, hasiko naiz igual esan duzun gauza bat, que basamos mociones en sus rumores. Pues yo te niego la mayor, porque nosotros no decimos que haya habido ninguna planificación por parte de salud ni de Osakidetza de eso, pero sí ha habido un proyecto del responsable de este área, de Guernica, un proyecto que ha presentado al jefe comarcal, supongo que a Galdácano, y que he tenido yo y he podido leer. Y se proponía eso. O sea, nosotros nos basamos en eso. Si hemos visto una intención, se nos han puesto los pelos como escarpios, porque estaría muy bien que estuviera todo junto, pero no nos parece que tenga que estar eso, ¿no? Entonces hemos puesto como punto. Pero eso te digo yo, que hay un documento en el que defiende la necesidad bueno, pues de pasar todo allí, a la tercera planta. Que eso he tenido yo y lo he leído. Y bueno, lo de pedir es libre, yo pido lo que me dijo Inclán que iba a hacer. Inclán también gestionaba fondos públicos, igual que va a hacer Darpón. Y ellos en ese primer borrador, ¿no? En el proyecto existían camas. Eso sobre la marcha se ha cambiado, no sé por qué. Y no estamos hablando de grandes intervenciones. Entendemos que una gran intervención que suponga pues no sé cuánto tiempo en la cama, o que como más especialidad, un departamento muy específico, se tengan que hacer en hospitales como Galdácano, Cruces o lo que sea. Pero si hay intervenciones que requieren de 2 días, 3 días de cama, y pequeñas intervenciones que requieren de ese tiempo, y eso es lo que, para eso es para lo que por lo visto estaba pensado en un principio. Y demanda suficiente de hemodiálisis, me gustaría que me dijera Darpón cuántos hacen falta para poner ese servicio aquí. Porque yo, a pocos que haya, hay unos cuantos. Desgraciadamente la hemodiálisis, pues hay mucha gente que tiene esa necesidad, más o menos a menudo, pero tiene esa necesidad. O sea que, no sé, que aumente la demanda, que nos digan a ver dónde está la muga para poner el servicio. ¿Cuántos hacen falta? No puede ser, bueno, aquí en la moción se dicen muchas cosas, entre otras que como el ambulatorio se traslada a la tercera planta. El mes de mayo, 19 de mayo,
apareció en prensa, 19 de mayo, sábado, que como se había hecho con una fotografía donde estabais, ¿no?, protestando de que, y se decía en el texto, que el ambulatorio se iba a trasladar al centro de alta resolución o al hospital, ¿no?, de Guernica, la tercera planta. Después de esa noticia, que yo no creo que en algún pleno dije, yo le mandé un escrito a la consejería, al consejero Darpón, que cómo había aparecido esa noticia en prensa y la preocupación porque se trasladara el ambulatorio al hospital. Salió en prensa el 19, yo envié al consejero el 25 de mayo, 19 de mayo, 25 de mayo, y él me contestó el 30 de mayo. Y dice: estimado alcalde, en relación a tu consulta sobre los servicios sanitarios que se prestan tanto en el centro de salud es el ambulatorio, como en el hospital Guernica-Lumo, paso a informarte de que a día de hoy no está prevista ninguna modificación de los mismos, tanto a nivel estructural o de ubicación de servicios como de características de los mismos. O sea, decía, no es cierta esa noticia que ha aparecido en prensa. Tiene sello de entrada, 31 de mayo. Esto está enviado por John Darpón Sierra, consejero de Salud, en respuesta a lo que yo le dije, que si era cierto eso o no era cierto. Entonces, una moción, yo no voy a empezar a valorar que esté bien o está mal, donde recoge en uno de sus puntos que todavía el tema ese de que el ambulatorio se traslada a la tercera planta, solamente por respeto al consejero, a su respuesta, porque yo le tengo que creer, esto es oficial. Esto no son yo creo que, yo imagino que, yo he pensado que. Por respuesta a él, por respeto a él, yo no puedo votar a favor de esa moción. Bueno, lo que sí tengo claro, aparte de eso, de que esto es oficial, porque claro, el votar una moción donde se contempla eso, pues decir, todo lo que me has dicho tú no vale para nada, y esto lo tiro a la papelera. No, yo no voy a tirar a la papelera lo que me ha mandado, le tengo que creer que él es el máximo responsable de salud en la comunidad autónoma. Pero a pesar de eso, yo creo que con la mejora de servicios, con los avances, estamos todos de acuerdo, y yo sí haría primero ir paso a paso y haría una petición, porque claro, en ese hospital pues hay especialistas de neumología, cardiología, traumatología, no hay pediatría, creo, dermatología y otras especialidades, ¿no? Y pues hay gente que va a traumatología o a neumología y va la doctora o el doctor correspondiente y le dice, hombre, quiero ver con esta medicación qué progresos tienes, quiero verte dentro de 4 meses. Por ejemplo, vas el mes de enero y te dice, pues el mes de abril, si puedes estar aquí. Vas a administración y le dices, oye, me ha dicho el doctor tal de la especialidad X, la que sea, que el mes de abril. A ver que mira en el ordenador y te dice, hasta noviembre no tienes. Entonces, yo lo que sí pediría a la consejería, como primer paso, es que que haya especialistas de todo, que se dé aquí ese servicio, pero que esas esperas se corrijan y que no sean las esperas tan largas, porque si el médico te dice que te tiene que ver dentro de 4 meses para ver esa medicación cómo te va funcionando, lo que no puedes tener tú una consulta de 12 meses o de 11 meses, porque a lo mejor te ha tenido que interrumpir esa medicación. Entonces yo creo que en eso estamos todos de acuerdo, ir avanzando y dando pasos. Y pues solamente, primero, por respeto a la contestación que él ha dado y lo que he dicho, repito, yo no puedo votar a favor de esa moción, pero que sí estoy de acuerdo en que hay que ir mejorando,
porque si algo es importante en las personas es la salud, eso sí. Yo creo que José María, la pancarta me parece que no ponía que el ambulatorio sería trasladado. Yo ya le he dado la explicación a María de que yo he tenido ese proyecto en la mano, que no venía de la consejería ni venía de un responsable del centro de salud. Era un proyecto donde se decía que estaría bien, además con eso, con un plano de la tercera planta donde poner qué y tal. Entonces a nosotros nos pareció que había un peligro, que existía un peligro pues bastante cierto, y nos pusimos a ello, dimos una rueda de prensa y nos pusimos con la pancarta para evitar eso, porque parecía que podía ser. Si no es así, y si a María le ha dado todas las garantías de que no va a ser así, y a ti también te ha dicho que a día de hoy has dicho que a ti, sí, sí, he entendido, sí. Entonces, si ese es el inconveniente, nosotros estaríamos de acuerdo en quitar el primer punto, porque no, vamos, si hay cierta garantía, bueno, pues quitamos el primer punto, si va a ser causa para que no votéis la moción. Vamos a estar de acuerdo, zuk esan dozunarekin, guztiarekin, mejora de los servicios, noski baietz. Y que las esperas se corrijan, espero que tenga suerte. Ze hori ez da bakarrik zentro honetakoa, ospitaletan ere badabiz emoten 5 hilabetetara, eta hori seguruenik ez da Gernikako arazoa nahiko orokorra da, eta hori eskatzera bagoaz bestak zein izango da erantzuna. Baina, bueno, arazoa bada lehenengoko puntua zuentzako kentzearekin bozkatuko baduzue, guk kentzen dugu. Hombre, yo en lo que he dicho es lo siguiente, ¿no? Yo creo que más vale prevenir que tener que intervenir la uno y tener que estar ingresado en una cama, ¿no? O sea que digo, los pasos hay que dar poco a poco. Entonces, el punto más importante para mí, mucho más importante que el tema de las camas, porque eso ya ha dicho María, que son intervenciones, pequeñas intervenciones que no necesitan de ingreso, las que se hacen, porque las importantes ya están los grandes hospitales que son Galdácano, el hospital y el de Basurto y Cruces. Lo importante es que esa persona, hombre o mujer, que tenga un síntoma X de cardiología o de cualquier otro tipo de especialidad y que, como he dicho antes, y que va el médico especialista, le ve y le dice, bueno, tienes que tomar esta medicación, quiero ver si te va bien, creo que te va a ir bien, voy a mirar, pero dentro de 4 meses te tengo que ver. Y que no tengan que verle dentro de 12 meses, que gasten primero el dinero en prevenir. Eso le pediría yo. Y después el resto de los puntos, si es necesario. Entonces yo, como he dicho, visto esta moción, yo me voy a abstener. Esto zue gure orduan ja oherik, lehengo betiko reivindikazioa ja ez da reivindikazioa zuentzako, eta hemodialisi zerbitzua bez, eta holan ulertzen dugu. Guretzako importantia bada, ez da dutena. Erramadi emini, atajar las cosas, para que las enfermedades no vayan avanzando, y voy a repetir por tercera vez, que no haya esas listas de espera y que ponga el dinero, porque todo es costoso, para contratar más médicos especialistas en diferentes especialidades y que prevenir esos ingresos, porque los ingresos son costosos en cualquier hospital. Entonces más vale prevenir por salud y por costos. Orduan, mozio honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak. Ulertzen dugu mozioa onartu egiten dela eta ulertzen dugu mozioa onartu egin dela eta eskatzen dugune mozioan da bialtzea honen berri emotea, bai, eta egingo dela. Berak egiten da. Bai, bai. Laugarren. Hori da. Bai.
Eskaerak eta galderak. Inketa gonta guretan? Bale. Zeu zer. Bueno, arratzaldean. Bueno, lehenengo galdera osoko bilkura honen inguruan dator. Kurtsoko lehenengo osoko bilkura da, ekainetik ez da egon osoko bilkura, ohiko osoko bilkurarik, eta deitu egin duzue berriro osoko bilkura bat eztabaidatzeko gairiparik eta josko gairiparik, ez bada adierazpen bat irakurtzeko, eta horretarako ez da osoko bilkurari behar. Baina, bueno, zuek deko zu eskumena, edo alkate deko eskumena, osoko bilkurak deitzeko gure dauen maiztasunaz, edo gure dauen gai ordenaz. Bai gogorakarri gure dut guk bai aurkeztu gendula osoko bilkura honetara eztabaidatzeko gai bat, aterpetxaren inguruko puntu bat sartzia eskatu gendun, eta ez da sartun. Ez da egiteztan sartun, ez dalako gure horretaz berba egin osoko bilkura honetan, edo guk aurkeztu dugun lez, ez dalako sartzen guk aurkezten dugu zen puntuak ez dizela sartzen. Gogora ekarri nahi dupe bai, orain dela hile bat, hile eta piku, uztailen egon zen osoko bilkura, guk proposatutako osoko bilkura izen zela, osoko bilkura ezoikoa izen zen, eta osoko bilkura horretan gobernuak idazkariaren bitartez eskatu eban puntua sartzeko, eta guk eskentu ninuko problemarik eukin puntu hori sartzeko. Ni badakit, alkatia dela osoko bilkura osatzen dauena, eta galdera da, zergaitik ez dan sartu, aterpetxearen inguruan eztabaida edukitzeko guk eskatutako puntuen. Bueno, lehenengo, erantzun beten gotzut. Osoko bilkura honetan, adierazpen instituzionala irakurri de binakik. Eta guretzako garrantzia handikoa da, zurentzako igual ez, edo zurentzako. Holanda, zapatuen dauen ekitaldiz. Eta atzo ongara batute, Angelo Jarbide, gaz, beste ordezkari bategaz, Berton, eta eurek esangoen, edartu ikusten debela, adierazpen instituzionala osoko bilkura baten geneko errezek onartzi. Bueno, hori bestie, aterpetxena, benetan, ez du jakin, benetan, ez du jakin eskatu duzuna plenoan sartzeko puntu moduen, hori egizera, txezapen nagoena. Da guk ez dugu arazorik horrenganin berbaitzeko, oseak eutxe enlei berba horrenganin. Bale, bueno, nik ulertzen dut datorren osoko bilkuran puntu eukiko dugule orduen. Bai, orduen, bai. Bale, ze nik uste dut gauzak arautegi bat badau eta erregela batzuk badauz, zuri asko gustatzen datzu erregelak betetzie, ia ze sartzen da, zer egiten dugun, zer ez dugun egiten, nok egiten dauen berba eta nok ez dauen egiten berba, nik uste dut horrek gauzak zeratu inbiar direla, ordenatu inbiar dizela, ze adibidez, alkatetzako dekretuen puntua ez da inoiz. Berez legeak eskatzen dugu alkatetzaren puntu bat egotie, alkatetzaren dekretuen puntu bat egotie, hileko alkatetzaren dekretuen barri emoteko, eta hori ez dugu sartzen. Eta gero badau beste bat, oingo osoko bilkura hau, guk espadoguz galderak eta erreguak ekartzen, 2 minutu eta 18 segunduko osoko bilkura bat izango zen, famoso horren antzekoa, eta gero egongo zen zeure beste gizelan esan, zeure informea, ondo esatearen, zure ekimenen barri emotie. Nik uste dut alkate batek egin behar dauzela horrelako gauzak eta herriari barri emon egiten dizen gauzen ingeruen. Baina nik uste dut horrek puntu bat eskatzen dauela. Aktaren ostean, alkatetzaren informea. Eta hor, zeure geuzek esan, gobernuaren geuzek esan, eta osoko bilkura amaitu daiten, erreguak eta galderatan. Zostatzen ez deko erre bat itzeko aukerarik. Dinot, erreguela apurbet plenoak ordenatzeko. Guk eskatzen badoguz, puntuak sartzeko, onartzen dut, igual ez duzu aukerarik eukin, irakurtzeko eta jakiteko eskatu dugule, urrengo osoko bilkuran eztabaidatuko dugu, problemari barik, eta gero, horrek eusek, alkatetzako dekretuek,
eta alkatetzaren informe de alkaldia, askotan egoten da. Bueno, nik ez dute jakin hori akabukoa gure duzen, hori puntu egongo da, ez da barazorik edozen geuzen ganien berbaitzeko, bat bera. Dekretuek eta horrek nik bizan dut, hor dauzela danantzako ikusteko. Da bai, gobernu batzordeko aktak ere bai. Ze onartzen dan, zer ez da onartzen, hastien, eguztenetan, nik bizan dut hori danon eskuin dauela, ez da jo? Da dekretu ere bai. Eta ez da plenoan emon birri dauena hori. Bueno, Bai, emon behar da. Konsultekot. Da, emon behar bada, ez da barazorik dekretuak, hau izen dire, zue badeko zuez idatziz. Eta gobernu batzordoko duze behar badire, bai. Zinik jentiek jakitzi, gure izetan dut, zer endun edo zer hobeto do txarra bendon. Bueno, nik beste galdera bat ez dakit, oso ondo nori zuzen dute ez dakit arduradunen ordan egotekotan. Datu babesen legie dela eta legiek puntu baten edo tal baten eskatzen du udal bakoitzak arduradun bat finkatzie, lege hori aurrera erateko edo berme bat egon deizen lege hori betetan dana, eta jakin gure gendun ia jarri dan arduradun hori. Eta espada jarri segaitzik ez dan jarri ondino. Hori joan zelan da hori. Bai, legez egin berrekoa da, bai. Izendatu delegado de protección de datos, bai. Bai teknikari bat edo kanpoko enpresa baten bitartez. Bale, horreri lotute erregu da aliketarinnen hori aurrera eroatie, guk egon dela hile pare bat bai galdetu gendunia hori zetan dan, eta ulertu gendunez eitzeko hengo zan kontu bet, edo ez dakit. Bete bierdan kontu bada eta nahiko urgente deritzogu gehien bat kontutan eukina azkenien herritarran eskubidieri buruz gabizela, datu babesan legie basoza itxeko nartu zen, gaur egun bebai azkenien informatizazio guztiza gazta, bakigu datu ekase arazo eta goten dien, eta herritarren eskubidek bermatzeko inbetarinen lege hori bete eta arduradun hori jarri eta baudala egunien jartzi gai horretan. Bueno, Urbildu edo pasau zego hola. Bueno, oin dala 10-11 hilabete hemen udal gobernuak eskualdeko ordezkariaren aurren aurkeztu bazan bi proiektu. Bata zan Merkatu plazakoa, Gernikekoa, eta besti esan Urbietako entrenamentu zelai bat eitxe. Merkatu plazako proiektua bere bidiedeko, hor dau, baina bigarren proiektuetaz ikusten dugu aldaketa dauzela. Hasieran saldu zen duen entrenamentuko zelai bat egingo zala, hemen ikusi izan zelan presioa egin duen, eta pleno batzutan entzun izan dugu zelan eskualdeko herri batzuk ez dabe sinatu idatzi hori, eta guk edo ni sobretodo ikusi neban hasieran proiektu hona zala, Urbietako saturazio hori baretu ingo bala, no? Eta oin barriro setiembren gauz, eta barriro ikusiko dugu Urbietako saturazioa zela no? Baina, karo, aldi berien, pasada, Rubizelaia ja topin dauela. Eta hor irten bide bat behar da, no? Orduen, gutxi gora bera, otsailan martxoen inguruan,
hasierako proiektua eskualdeko ordezkariei saldu zen duena kajoian sartu zen duen eta atara zen duen bestea. Rubi Zelaize berrizti edo konpontzi. Arrazoia, pues, ez daki bada dirue, edo beste arrazoi batzuk egongo diez proiektu aldaketa hori eitzeko, ez? Bitartean, pues, udalak aurrekontu batzuk eskatu deuz, obra zibila zenbat izango zen, belar naturala zenbat izango zen, belar artifiziala edo belar naturala zenbateko izango zen. Gero maiatzako tokiko gobernu baten onartu zen kontratu txiki bat estudio geologiko eta geotekniko bat eitzeko, 7.000 euroko inguruan, espero dugu egongo dala. Eta jakindakigu, udan, Rubi taldiek entrenatu da bela Busturiko futbol zelaizen. Espero dugu udalen arteko akordio badala, eta ez daki lehengo galderatzua da ia gasturi suposatu dauen Rubi taldeari edo udalari, akordio horrek. Pero, karo, uda osoan ez dugu jakin ezer, eta irailan gauz. Eta iraila Rubi temporada hasidalerz, hor ezin da ja obrarik. Eta orduen, galderak oso simplea da, oso simplea diez. Zerrengo dozu Urbietan, noizko, eta bebai, Busturiz aparte, ia beste herri batzukaz berbain dozuen Rubi taldiek entrenamentuak eitziko. Abeniño, domekan ingen duen berba honetaz. Momentu bat. Bai, momentu baten. Baina nik esan zut, niri galdetzeko, eta ez kanpoko jenteari, edo kalien topatzen duzun jenteari ez dakizenak dauzen gaizek. Zelan dauzen gaizek. Bueno, asuntoa, ez dugu sartun ezer kajoien. Egia da, igez, aurkeztu edo egin gendule berba, Urbietan eitzeko proiektu bati buruz, eta hilabete bat pasatu ondoren, jaso gendun gutun bat talde, Urbietak erabiltzen dabezen talde guztizek sinatute eskatzen ez kanpo zelai bat berri bat eitzie, baizik hobezala Rubi zelaia bedar artifizialan ipintzeko. Eta horregaitik, hasi ginen eitzen, zuke aipatu duzun lan horrek geotekniko eta horre gauza guztizek. Eta euki gendun, ia amaitzute proiektu bat hori gauzatzeko. Rubi zelaian bedarre artifizialan ipintzeko. Baina zepaz esan, proiektu hori alde batetik kontratazioa behar dugu zen denpora gaitzik eta proiektu hori gauzatzeko behar dugu zen denporie apiriletik amaitzu, Rubi denporaldize, amaitzuta gero, geoteknikoa inda gero, kontratazioa hitzeko ez dakizer, ezeban amaitzuko irailerako. Eta horregaitik, Rubi taldearen ordezkariagaz adostute geratu ginen hobezala datorren urtien liga edo denboraldize amaitzu eta gero hasi proiektu barrizegaz. Horregaitik ez dau ezer kajoien sartunde. Adostute dau erabiltzen dabezen agaitzik. Beraz, eta gero, zepazedan irailan, ez udan, irailan egon dira, bueno, bai, udan, bai, azkenengo hilabete honetan, joan dira Busturire, ze Busturiko zelaize libre dau, ze aurton ez dau Busturin talderik, futbol talderik, eta udalak egin eban eskairie Busturiko udaleri ia posiblea dan erabiltzeko hango futbol zelaia. Ontze gabiz, Busturiko udalegaz harremanetan, hitzarmen bat sinatzeko edo akordio bat sinatzeko jakitzeko zelan aldogu guk patronatuak edo udalak hango gastuak edo mantenamentuak edo hori
apurbet, guk jasotzeko. Zelan, noski, Rubiko taldiek ezin dabe ordaindu hori. Ze asuntoa da, gure zelaiak, patronatuko edo Gernika Lumoko zelaiak ezin dabela erabili behar dan moduen. Horregaitik guk eskatzen dugu Busturiko udalari. Ondino ez da hori zarratute, ze gaur berton injot berba Busturiko alkateagaz, eta geratu gara, ze ondino ez dakigu urtean zehar segiduko dan entrenamentuak han eitzen, ze dabiz beste proiektuakaz. Beraz, holan dau, eta hori esaldu nutzun domekan. Baina, bueno, baina hori da, bestela galdetu, baina galdetu niri. Ez que gentiei kalien, segero esaten duzte, joe Maria, ez duzu ematen informazio horekin inigo galdetu oztu, hori. Maria, esan dozunaren euneko 89 ez doztasun konta domeka. Hori lehenengo gauza. Bigarrena, saldu zen duen proiektu hemen udal ordezkaileri kajoi baten sartu zen du. Entrenamientu zelaia. Hor dago, lehenengo zaldekoan, kajoi baten zegoen, atara zenduen da barriro dago. Hor dago. Hor da, noin deko zuen beste proiektu bat. Hori da, no? Rubi zelaian zeus errekingo dala. Ni postenaz, Rubi taldeagaz, adostasun batera heldu zariela. Baina guzteko jazten, gauza honek, gitxienez kirol patronatean adostea. Ze horretarako dago, kirol patronato da. Asuntoa ez da izen akordioa Rubi taldekoekaz. Hori bakarrik, baina ze obra egin behar dan talde guztizekaz. Eurek eskatu dozkulako, Zelan dakizu? Pues konta edoztirako kalien. Galdetu! Ez que udal honetako informazioa holan da, Maria, eta dakizu. Zenbat aldizke jatu nazni, kirol patronatua. Zenbat aldiz? Da dakizu egiz esaten duten orain, ez do galdetu, sarritan, kirol patronato zertarako dan. Bai? Eta kaletik enteratu gargarela gauza, kiroletako gauzak. Inigo, joan dau hauze erantzuteko eta neuk ez, baina gauzatxo bat, ez ara gogoratzen zela neuki gendun zutanik eztabaida bat kirol patronatuan zenbat kostatuko jaken Rubi zelaia, ez dugu inberba honetaz, kirol patronatuan, zuk esan zendule 200.000 euro bakarri zala, eta nik esan dutzun ezetz. Neu bai ematen dugu informazioa. No, gauza bada, eta ez naz hartuko, eta ez naz lusatuko, eta eztabaida sortzen dani, bai, baina gauza asko, eske hau dana ingo da udaletik, eta ez da egingo kirol patronatotik, eta janik amaitzen. Nik horren ganien gauzitxo bakarrik. Han urbietan, biarrixenak baino bizia dauz. Lehenengo dau, aego zelaia. Da han dauz, eusi asko itzen debenien, urez betetan da. Zezuk arragaziek atara duzuz, horti pialdu duzuz, igez edo, neguen edo, ez da inoz. Ondo dau, holan da. Baten jadu bazen denik. Bueno. Segatxi da holan, momentuz, hori baten esan genduen amen. Egon ginen Alberto, gero ez da amen, Alberto tani, hor kostaseko ofizine zentraletan egon ginen, hango jefikaz. Esan dozkuen, estáis ocupando espacio marítimo, y resulta que el campo de fútbol llevaba ya, cuando estuvimos nosotros, 14 años, 13-14 años. Eraikin betez da, fútbol zelaie baino. Además, habéis hecho una escollera, no, nosotros no hemos hecho ninguna escollera, eso hizo Costas con otro alcalde, Eduardo Vallejo alkate zala ezan hori errekazarra idi, de escolleri ordenen zan, deure Costaseko genuen. Entonces lo que pedimos es el deslinde
distantziak eta neurtzeko, gaur arte, ez du bialdu hon dino. Da zezaten guen, horik futbol zelaie txikitzu emido zuen. Baina, iztu haua eta laburra haua. Dago esan hon, zelan futbol zelaie bet, 13-14 urte martxan dauena, engu hori. Nori kalterik eitzen zo. Ba, han permisorik ez tekulez gauz horreri etxeretxe, hor dauz hundimentu batzuk, da horretxe gurek eratzen da hor, den bida, disotu, da gero, berarrarzik minigani. Hori da bat. Beste Joseba Mariak esan debena, guk, zuk esan duzune, depor asko darogu, beste futbol zelai bete itxeko, hor normatiba badau, patronatur da iba emarketan debena, eta isirei sartzen da handize ez tozku izten. Horrek P1 da horrek P2 da horrek eusek, txikize bai sartzen da. Da, entrenamentuetarako eta ondo dau, purtsuet desagoetako, ezta? Eta gure idea, da ez da saldu zen duen da zen duen saldu, horrek eusek ez dira, saldu ez dutxen inorbe ez da ezebez. Gero ze pasesan, talde guztiek etorzien, preferimos prioridad que sea el campo de rugby de hierba artificial. Primero queremos eso. Pues entonces paras y entonces dices, a ver si podemos solventar este tema. ¿Y cuándo? Y a ver qué valor económico tiene para poder tirar para adelante. Entonces vamos a hacer, en la medida de lo posible, primero eso. Luego, cuando costas ya, a ver si nos escuchan, que aquello no perjudica a nadie, el campo de Goselaya, Picoa, y luego ese campo que tú dices que merece la pena, porque Guernica tiene unas buenas instalaciones, pero si algo es importante, y yo he dicho siempre, es que el ayuntamiento en deportes lo primero que tiene que hacer es ofertar unas buenas instalaciones, y luego el resto. Pero va por ahí la cosa, ¿no? Bueno, nik sartuko futbol zelaietan eta baina hor badaue osasun publikoko espezialista bihurtu garen gaurko honetan, hor badaue prebenitzeko gauza bat, da amaitu bako arbaila horretatik non hor jeusten bada eta krismia apurtzen badeu, hori prebenitzeko, eta hori kostasek bai eskatzen dugu behin da berriro armaila hori bota behar da. Eta nik uste dut kostasek geugaz zor bat deuko, deslinde hori marketako, eta guk kostasegaz zorra handi jaua dekogu, armaila hori bota behar dugulako. Eta nik uste dut baten erantzune eta besteren erantzune lotuta dauzela. Baina, bueno, nik prebentzioaz bebai, prebentzioaz sartuko gara, ni ados nauzuaz prebentzioa oso importantia da, eta lotu gure dote prebentzioa pasadan azteko mugikortasun aztie eta bizikletako martxiegaz. Hemen badau udaleko web-orritik atara dut hau, eta Ixarrotape txirindutarien klubak kontzientziatzeko astea antolatu du udalagaz batera, horretarako horren helburu bakarra bizikletaren erabilera sustatzea dela. Osea, Ixarrotapek eta udalak antolatu dabe elkarren artien aste bat bizikletaren erabilpena sustatzeko badikizuen nundinoan, ez da, hor badauko bidegorri bat. Aldez aurretik, Ixarrotaperi zorizionak emon, eurek antolatzen da ben ekimenak arrakasta izaten du beti, jende askok parte hartzen du batez be martxatan, eta politxizen zan domekako martxa horretan ikustiezen jende bizikletaz Gernikatik ibili zala. Eta gustatzea bebai, beti gustatu izan jat, bai gobernuen izan zenien eta bai oin oposizioan nagoela, eta bai herritar moduen, zelan modu alaitxu baten, aldarrikapen kutsu bat eukon ekimen bat antolatzen dabe zabalita buena herritar guztizentako. Eta udalantza dago bizikletaren erabilpenaren alde, baina ez da izango bizikletan ibiltzeagatik gertatu daitezken istripuak prebenitzeko egiten dauenagatik. Ez dakit noiztik gagoz itxaroten Iparragirreko zatizen ipiniko dizen segurtasunerako seinaleak, noiz ipiniko diren, ez dakit noiz izan zen, 3 hilabetetan bidegorri osoa amaitute egongo dala esan zen duela. Ez dakite Mariari zeurik aldetu, Jose Mari dize ja bidegorriaren
eraikitzaile bilakatu da Mestikabasoko espaloi horretan, ez dakit noren ardura dan oine jarraitzia eta proiektua amaitzi. Eta benetan, erregue da, behingoz, jesarrin beharko gara, hemen gauzenok eta herritarrape bai, ze demontregan bidegorriaz egin gure dugune. Ez dakit, ospitaleaz batera, 10 urte pasata gero, bidegorritaz berbaiten hasi ginenetik, oina aldatu ingo dugu, eta esan ez da beharrezkoa. Ez, hogeak gaur egun ez dizen beharrezkoak moduen, baina nik uste dut errespetoa gaitik, errespetoa hitza behartze dutzu, Jose Mari, errespetoa gaitik, arre edo iso esan beharko dugu, eta behingoz erabaki. Ez dakit norri izango dan, urrengoan, aulki horretan jesarrita egongo dana, baina desde luego, nonok bere programan eroaten badeu, bidegorria amaituko dauela, eta ez dago ezer egin urte guzti honetan, amaitzeko, ez da ginik errespetua eta prebentzioan hundauzen. Bueno, igual mongo deu sacar de la txistera, baina ez. A ber, ez dakit noiz urten zan galdera hau, eta nik esan dutzun aparejadora barriz, bueno, eukidogu eta gainera dauena berriro joango dela, geratuko gara berriro aparejadora barik, baina bueno, beragaz, oza, barriz dauenagaz jarri behar nabela gauza hau, proiektu hau gauzatzeko, eta gaur, goizien benetan esaten zute ematen dugu que ha sido casualidad, baina ez, gaur goizien esantzat prestatzeko kontratu txikia, ze aurrekontuan kabitzen dugu, seinaletika faltatzen dan, orain dauen bidegorrize, seinaletika konpontzeko edo jartzeko, aldapan dauzen aparkalekuak aldatzeko, eta Iparragirre Donteio Artekal Institutura, osea, joan behar dan lekoa konparti dute, margosteko. Hori, nik, gero, nire asmoa izan zen, gero esateko, datorren hastien dekota asmoa ingurumen batzorde bat eitzeko, eta aurkeztuko nuela izan da nire planteamentua. Baina, ja martxan dau, benetan. Eta datorren huestenien erakutsiko txut. Eta gaur dau inge txosten. Postenaz, benetan, ia egizetan eta danon gozamenerako bidegorri seguro bat daukagun, gero ikusi beharko da, ia seguroa dan, eta beste zer beharko da, baina urratz bat emoten bada, pozik. Bai, arratsaldeon denoi. Nik Santana ermitari buruzko galderatxu beten guren eban. Jakina da Santana ermita jauzi egin dela, jauzi zala abuztuaren erdialdera, gitxi gora bera. Jakina da bebai ermita horrekin galtzen dela gure ondarearen, beste erremediorik espada iminten, gure ondarearen zati handi bat. Ermita txikia zan, baina gure erdiaroko historiarekin zuzeneko lotura batekin. Gernikako eta aurreko eraikinen astarna garrantzitsunetako bat. Eraikin gotikoa. Santa Andra Mari Elisarekin gure hirigintza planan babestuta egoana. Urdaibaiko prugan bebai aipatuta, Eusko Jaurlaritzaren gune arkeologiko erabakian aipatuta, Gernikarako. Eta pena da, ze ermita horren historioa ez da barria, hondamendiaren historioa. Bada prozesu luze bat, lehengo gezurra badabe, lehengo mendeko 60. hamarkadatik datorren hondamendi eta bebai espolio historia bat. Eta publikoki izango dut, ermitari jabetza pribatuko badana, hori badakigu,
eta nik eneuke esango Javiek itxinez hasiera baten neurri batean horren arduraduna direnik. Historia luze oso, luze horreta horreri buruzari naz. Gero ja praktikan gertatzen jaku beste gauza bat, eta zuta biok berbain gendun bere momentuen horreri buruz be, topa ginen horre. Eta gero eskerostik ez da gobernu batzorderik egon, zeuena. Bai, egonda berkatu, bat egonda iraian, iraian egonda. Eta hor ez dago aipamenik horreri buruz, eta karo, zeuen erabakiei buruz hortarte bat hau, guri informazio falta gertatzen jakuna. Zenik ez dakit gobernu batzorde hor egiten danetik gaurko bilkuran artean, horren inguruko erabakirik edo proiekturik edo berbarik egin dozuen da horregaitik galdera hau. Eta bide batez litzake txartu egongo beste sistemati bat topatzea gobernu batzordearen inguruan, oposizioaren gauzen aldetik esan gure dut. Hori da galdera. Zeo zer egiteko pentsatuta dekozue, erabakiren bat hartuta dekozue, bueno, hori da nire galdera. Bueno. Ermitzen gani ez zelako peruzu edo mundu zen apotxoe kontekutzu, labur pentsuet. Bueno. En junio, el 10 de junio del 2009, se acabaron las obras de recuperación de la ermita de Santa Eufemia y San Martín en Amillas, Amilla y Geurisa, baserribian Lumon dausenak. Ermitxe topagendun, sasipien, dana jeusitxe, eta santu barruan zan. Eta antza, ez da xemendekoa dan, da hori obispebek ordegoan, beran restaurazioa itzeko, ze balezua, ukinguan balezua deko. Bueno, entonces aquella ermita no tenía ni una pared, estaba bien, estaba el santo allí escondido, entre zarzas, y la propia ermita también. Entonces hablamos con el obispado, que nuestra intención era recuperar la ermita. ¿Por qué? Porque es, como bien has explicado, esta ermita también es un bien, un patrimonio, pues, no sé, del tipo que sea, ¿no? Después de la recuperación de la ermita de Amillas, que ahora desde entonces, como hace muchos años, el domingo anterior o posterior, no sé si es de San Martín en noviembre, se hace la fiesta, pues también nos fijamos en su momento en la ermita de Santana, claro, que está ahí. Y yo hablé con el párroco, con Iñaki Jauregui, que después de 18 años sabéis que en agosto ha terminado y se ha ido a Elorrio y a Gachondo. Y él fue a hablar con la familia en su momento. Pero el año pasado, el mes de junio, fíjate que voy a recordar a una persona querida que falleció, con Aricho Jinaga, estuve yo allí dos propietarios con una parte de la propiedad. Porque hemos hecho, que Iberdrola de momento no ha cumplido, para soterrar los cables de alta y baja tensión. Hicimos un gasto en el nuevo parking que habíamos hecho ahí en Los Tilos, cruzar la carretera que va a Bermeo, en Los Tilos, y como pasan por al lado de la ermita y por ese caserío, pues todo eso soterrar y para que nos dieran permiso para tocar parte de su propiedad para hacer esas conducciones. Bueno, no hubo problemas y aprovechando que estábamos allí, yo hablé con la señora y el señor, su marido, de que nos gustaría recuperar la ermita y tenemos que hablar. Bueno, de hecho, si miráis los presupuestos de este año 2018, hay una partida que introdujimos, y os digo cuál es la funcional y la orgánica. La orgánica 3
funcional 1539, económica 62.200, dice inversión Ermita de Santana. La partida está abierta. O sea, para que veas la voluntad de este equipo de gobierno es recuperar esa ermita. Y hemos llegado a hablar, habló el párroco, he hablado yo personalmente. Y bueno, estaba de testigo, que lástima, la recuerdo con mucho cariño a Aritz. Y no desechamos la idea. Y no sé qué información tienes, pero no es gótico, es románico. Sí, románico. Bueno, esa es la información que yo tengo, que es románico. Y bueno, y en su momento, tengo otra cosa, en su momento que hubo un saqueo de iglesias y de ermitas, el santo de ahí, o la santa de ahí, Santana, hubo alguien que lo robó y lo llevaron por ahí. Bueno, por partes. En su momento, desde hace años. Sartuko ez da historiografiko batean, baina, bueno, ni daki dala, ermita hori egin eban Urdaibaiko dorrearen jauna, agindu eban horren eraikina egitea, 15. mendean. Eta barruan bagoazan irudi estatua flamenko batzuk, santuen eta zeran, Santanaren, Adokasiñoko irudi batzuk flamenkoak, hau da 15. mendeko taiak. Ja beste espezialista batekin egin bauzu berba, eta romaniko zati bat badago ez dakit. Eta gainera ez da garrantzitsuena, hobeto bada romanikoa, ez dakit. Romanikoa esan gure dau, 300 urte edo 400 urte lehenagokoa dela. Eta Bizkaian romaniko oso bitxi dago. Izango baritz, ederto. Bueno, izan leike horregaitik daue, bai, hor eremu bat, hor dago izendatute babes arkeologiko gunetzat dabe bai ingurua. Eta baiteke oinarri romanikoak eukitea, inguruak. Baina dana da, ermita horren eraikitzea hori da, nitakidan arte, 15. mendeko iglesia propia ditzen zen Erbiaroko, gure Erbiaroko oso tipikoa zen, hango jaunak aginduta. Berdin dutzu. Eta oso ondo badago, aurrekontuta, onartuta badago, baina nire galdera zen, hortik aparte, azkenengo asteetatik hasita, mendik aurrera, ze aurre ikusten dozuen, ze pauso emongo dozu esan. Ze, zu erantzuna iraganari buruz izan da. Eta nire galdera ez doa hortik, nire galdera da, ia zeo zer aurre ikusten dozuen, eta horren inguruan planik badeko zuen, horreri aurre egiteko. Ze benetan ondararen ondamendi garrantzitsutzat hartu leke, hombre, ez Euskal Herri mailan, baina Gernika mailan argita dabe. Bueno, betxu hori romanikoa dela eta katalogeta dabela, eta barrio ondarean dizi dela, hori izan doztan Iñaki Jauregi, barrokoak. Eta, bueno, hori da. Da, haitxi romanikoa bada nik ez da zemendekoa izango dan. Vale. Guk zehengo dugu, oinartzen dugu berba, eurekaz, jarraitzuko dugu, ia, akeorde batera, aleketan bagara, erekine osorik zuzen, eta urte askorako berriztu eta ondo goti. Noa posten da nire, bai. Eta idea bakizun hon dagoen, ez da? Ze hau imini por imini ez da etxen. Bai, Jose Mari, zu eta biokin gendun berba bere momentuen, eta ni bakit zuek bere momentuen ardura eukizen duela. Baina behin gertatu eskero, horrek urgentzia bat badeko. Claro, mendik itxire udazken hasten da. Ez da txorrakari bat, gure herrian. Eta hori jagonin behar da, eta zaindun behar da. Eta noski, propiedade pribadu da, horrek ez dugu esan gure hor ardurarik ez dauenik, eta bar, eta oso ondo izten dotzot, jaberekin adostasun batera heltzera, baina albaitarinen. Bai, a ber, iraiak 14-16 bitxartean, ondo azturrenez aurrekoan, Gerniken hasi zan, edo Gerniketik abiatu zan, Bocineros de Iar Estrem froga bat, 3 zati esana, lehenengoa 200 kilometrokoa, bigarrena 105 eta hirugarrena 55koa, ez?
Orden nik uste dut, 200 pertsonatik gorak parte hartu bilen, giro ona egon zan herrizen, zautzut esan zentzu horretan ekarpen positiboa egin eutzen herrizeri, baina bai egon dela sarizen inguruen, da sari banaketiken inguruen, purret ezin egona sortu deuen kontu bat, ez? Horren jatorriz edo froga beran araudizen topetan dugu, bai 200 kilometroko martxan, 605 kilometroko martxan, sarizen artikuluan jartzen dugu, kategoria ezberdinetako sari ekonomikoak eskuratzeko gutxienez 5 parte hartzaile egon behar dute bakoitzean. Eta kategorizek ziren gizonezkoak eta andrazkoak. Ze pase da? 200 kilometrotako martxan 3 emakumeek egin jeuela martxie, 105 kilometroko martxan 2 emakumeek egin jeuela martxie, orden konklusioa zein da, emakumeek sari banak eta horretan diru saririk eukitzeko eskubiderik eukin ez deuela, ez? Orden apurtxu bet, kontuten hartute, frogie bai Gerniken hasitaka bezala, eta babesle moduen herriko kirol patronatoa hartzen zala, bai ikusten genuen behintzet, hausnarketa hau bertora ekartienan, nik ez dakit honen barri egondan edo ez, antolatzaile ez da izen kirol patronatoa bera, eta hori alde batetik hausnarketa honegaz bat eitzen da, apurtxu da zeibitzieko zuen jakitxie, eta aprobetxetie pasedana, berriro espazetako konpromisoak lotzeko, ez? Da, ni bai uste dut badala garaize, oso apurtxu bet, nik uste dut gizartie berdintasunen inguruen urratsak emoten da bilen honetan, kirol esparrue oso importanti dela, eta bat, emakumeen parte hartzie bultzatu bidugu, baina bi, emakumeen parte hartzie ikusarazi behar dugu, ez? Azkenen sari banaketan ikusten da emakumerik ez dauela, emoten dugu ez dauela, ez da parte hartu. Orden nahi genduen apurtxu bet, eskaintzien, gu pres gauzela, ez dakitxe akordizio bat edo adostu alizengo bazan, Gerniken mailan kontuten hartute, kirol froga pila bat eitzen diela, dela duatloie, triatloie, martxak diela, esparru ezberdinetan, apurtxu bet, irizpide oneri segidut edo, ia posible izango zan, ez da mozino baten bidez, edo kompromiso horreri zelan emona izango zagune formie, Gerniken eitzen dien kirol probak, eta gehiago udalak bultzatu edo udala menpe dauzen, erakundiek bultzatzen dauzen frogatan, olakorik ez onartzeko, ez? Orden ez dakitzu, gaur gehiago zan, hausnarketa hau konpartitzi eta apurtxuet bai jakin nahi genduna, bai jakinen gainen ogozarien, edo apurtxuet zeiritzieko zuen, eta hori, igual, urrengo soko bilkurarako edo, ez dakitza adierazpentsu bat edo adostu alizengoa gendun, guretzat fenomeno, orden proposamena da azkenen dekaguna. Arratsaldeon, egiz esateko ni ez naz egon horren barri, zer gertatu dan, justo hilabete honetan ukirren duen txapelketi emakumiena berdintasunen alde, guk uste dugu berdintasunerako pausuek egin diezela, eta antolatzen deuenak beste batzuk izen diez, orduan datorren urtien badatu zen, eta gero guk patronatoan eitzen dugu zen bileratan hausnarketa egingo dugu, eta azkenien berdintasun bidien eitzeko lan ingo gu, ointxe gauzen eitzen duen, da eskerrik asko. Nik ez dut jakin, asteburu bardinen izan zen guk antolatutako txapelketa eta hori, eta nik ez nagoa jakin hori froga dongo zanik ere ez, bai, behitzu, pentsa gendun txapelketa hau horretan ez bakarrik emakumezkoak apuntatzeko kirol bat egiten, sino ikusi daiten, ez bakarrik Gernikan bakizunez saskibaloia oso altu dago emakumeen arten, bai beste kirol batzuk ez, eta horregaitik egin genuen, eta kasualidaz, behitzu, azte bardinen, eta egiz esan, pasilekuen ez, zertau jakin bez, oseak imaginau horrek gauzak
eskendu zela jakin. Bai, hausnarketa bat egin beharko dugu, oin jakin dauela hori, eta patronatuagaz emiko dugu, berba. Ni beste puntutxu bat, ez da lehenengo biderra oneri edo antzeko sosegi da arlo bardineko geuseri buruz hemen berba hitzen duguna. Eta apur bat, kokatzearren azkenengo urtietan ikusi dugula udal gobernu honen partetik presoan kontrako edo presoan elkartasunen kontrako jarrera batzuk ikusi dugu eta salatu izen dugu. Lehenengoa Olentzero antolaketan diru laguntziek entzie izen zen. Horren ostien etorri zen programatik presoan elkartasunen lantzen da bentaldien egitarabok egentzien, naiz eta jaizen programatik, naiz eta jai batzordien urte osoan zierre aktiboki parte hartzen da bentalde bat izen. Ostien etorri zen, San Juan Zuek antolatzeko diru laguntziek entzien, naiz eta beste talde batzuri emoten jakien San Juan Zuek antolatzeko antolantzi gaitzik, beste gauza batzun artean, baina San Juan Zuek antolatzea gaitzik diru laguntzie emoten jaken. Eta, azkenengoa urte honetako jaizetan izen da, liburuzkan publizidadie kendu, bete, ez dakit izan ditzu, betoa jartzetik. Publizidadie ordaindu itzen da, fakturak hor dauz, erantzukizunen jartzen da benan gain dauela ulertzen dugu. Esan bertan proposatzen iraingarrize edo legezkanpoko edo ezer esan ezer, eta gure ustez modutzaren ganera kanpo iztie erabaki izan. Uste dugu, azkenien herritarran gandik hurbilen dauen instituzioa udala izen da, olako jarrerak lekuzkanpo dauzela, iruditzei jaku. Argita garbi adierazi dugu Gernikeko herrizek presoan hausi zen konponbideen aldeko herri bat dela, bai mobilizazioetan, bai beste adierazpen batzutan, eta ikusten dugu udala ez dauela horretan. Presoan aldarri zen kontrako erasoak ikusten dugu ze behin da barriro, eta uste dugu hori konponbideen kontra joati da, eta bai erregutu gureko genduna zen, presoan aldeko mugimendu horrekiko jasarpena edo ez da izan deitzu tetie ziruditzeaku bat abestien atzien etorri diela azkenengo urte laburretan, eta ez dugu jarrera hori ulertzen Gernike zeuen partetik. Jaizitako programien inguruen, ez da gauza barri, zuk esan duz moden, oindala urte bi hasi zen hau. Oindala urte bi ohikoa ziren, jaizitako gitarauan ohikoa ziren, 3 ekitaldi presoen aldekoek, presoen aldarrikapenaren aldekoek, esatiarren. Abuztuan 14ko elkartasun argazkize, abuztuan 14ko elkartasun brindize, eta abuztuan 16ko kalejira eta ondoreko ekitaldi ze pasilekoen, oindala urte bi ohiko zan moduen jaizitako gitarren sartu zen. Hor, oindala urte batzuk egon zin iztillo batzuk epaitegi bat bategaz, eta egozan urteren bandun esan sartu, Holanda. Eta oindala urte bi, lehenengo biderrez, abuztuak 14 deialdi bat euki genduen. Eta abuztuak 14 bai jaitako sinatzen hori, gai alkatie jaunari, zitazio bat edo azalpen batzuk eskatu dozkoen, Euskal Zantzazanez, Espainiako gobernu delegaritzak azalpen batzuk eskatu zen, Euskal Erkidego Autonomoan dekon delegazioaz. Eta orduntze azalpen batzuk eskatu dozko esan, eta azalpe horretan, guk emon genduen, nortzu zien talde programan edo nortzu dien ekitalde horren atzen duzenak, nok ezan den programan sartzie, eta gu behar duen gintzuen gaur eguneko antolamendu juridikoan arabera, eurek esan ez, ez doiela objetibitate eta neutraltasun printzipioen kontra doiela, behar duen gintzuen egitarautik kentzera. Oindala urte bi, ezin zen gendun kendu, ze programak kalien jagon ziren, baina argita garbi izan duzkoen, hortik aurrera, horrek egitaldizek ekizingo ziela programan joan. Horren guke urte hartain handara urte bi,
jarrinen kontaktuen, bueno, guk emon kontatu, endokin ban zelkartek itxeman eskaera hori, eta urte hartan, non guk esan, gu behartu gintxuen, programan gizo besartzera, esan behar dugu urte hartan be, kultur talde horrenatzen egon dara, ez da izena zen edo ez, kultur talde horrek, idatzi bat sartu ban, urte hortako abuztuaren 15. Eta irakurri motibatzi zen. Gaur, eguerdean, Gernika Lumoko ertzainetzean, jasotako informazio irakur eta landu ostean, zena ez nire patzen, bale? Anonimata mantentzen baren, urrengo ondan zenbakidunak, eta kulturtalde honen izenean, lehendakari gisa urrengo adierazi nahi dut. 2016ko abuztuaren 16an, Iruntzeko behatzietarako deitua geneukan preso eta islarien eskubideen aldeko kontzezioa, bertan bera usteko zuzentzen datzaizu. Ondorioz, kulturtalde honen izena jartzen deu, ez du inongo ekimenik antolatuko, eta ez bere gain inongo erantzunkizunik hartuko. Hori 2016ko Andra Mariegune abuztuak 15. 2016ko Sarroke egunien 16en ekitaldi zein izan. Barriro retorzan retaila bat nun zineotzenen kontra eta alkatezonan kontra bazalpen gehi zauzatuz. Papele horrek iraun ban, genio jaiztetik urren urteko otsaien martxor arte. Ondorioz, urren urteko jai batzordeen plantetan gara. Dazatzen dugu, parkatu. Ekitalde hau, oin dela urte bete, ezin izen zen ospatu. Kulturtalde honek idatzioen arabera esan ban euren gainez tabela hartzen. Baina, 2017ko. Urte bat bandu hau, barrio sartzen da eskara ban ondino. Eskara hau aurkezten dugu eta ekitaldi berak eskatzen dugu. Da dino zu, ahi balaretxe. Kulturtalde honek oin dela hilabete batzuk, oin dela 12 hiletaino bitzi hau, eman nuko ekitaldi horrek aurrera eratera. Baina hile batzu behan du, barrio sartzen dago eskaera bat, ekitaldi berak eitzeko urren gorteko jaitako programan, eta hor, berbak aizidaro alez, gobernu batzordiek, 2017 zen, gobernu batzordiek, udaletzen eta gobernu batzordiek, hartzen dugu erabaki bet. Eta ez da erabaki bet, inun ez da ona oinartute, baizik eta beste udalerri batzutan, halako ekitaldizek egon dien kasuetan oinartute eta ikusitxe inguruko herriztan pase-pasedan. Eta, hemen, erantzun bete moiakon kulturtar horreri, data da parkatu ustaiaren, 2017ko ustaiaren gobernu batzordien, eta erantzun emoteako denegar la solicitud formulada por izena ez nahi barrio esaten, en nombre de la Asociación Cultural tal, debido a la posibilidad legal de inclusión en el citado programa de ello en razón del cumplimiento de los actos dictados por el juzgado de lo contencioso administrativo número 4 de Bilbao de fechas del 9 y 12 de agosto de 2016, en las que se acordó la suspensión del acto de inclusión de un evento de las mismas características a los que ahora solicitan y por aplicación, entre otras, de la sentencia de la Sala de lo Contencioso Administrativo del País Vasco número 272/2016 del 22 de junio de 2016, en la que se señala que tal actuación es contraria al ordenamiento jurídico al vulnerar los principios de objetividad y neutralidad, política a los que se debe sujetar la administración pública. Eta ganeak politia jartzakon. Esto no impide que por parte de la asociación solicitante pueden llevarse a cabo dichos actos, si así lo considera procedente, bajo su responsabilidad, organización y con la publicidad que considere. Segundo, comunicar. A eso, orden. Y 2017 zen, hori zen jakon. Hori erantzun jaken, eta gozetzu bet. Gobernu batzordeko erabaki bet, erabat rekurrido aldana, nun argudio juridiko badauen, hemendik gainerako epaitegi batzutara beho zeinke, oinarri dana ekosuz. Bale, jaiaretan goratuko dozue, lurgorreko jaizetan azitze, daurrengo postegunetan, Gerniken, kartel batzuk egon ziren, ez da, taberna batzuk, kale batzuten, nire arpeizen erdize, alkate jaunan arpeizen erdize, hori zen. Hori zen zen, gure erantzunaren erantzune. Bale. Eta urten, ondino be, eta gare hartan, barriño dinote, erantzune, altzen arrekurridu eta horta bar. Eta aurten be, eskara bat egon da, aurten ez dagoen kulturtalin eskarien, baina egon da, iratibide horreta Madrigalen eskara bat, arrano kulturtalien izenik, kasu honetan, hemen zauzeres bizitza. Badoz. Orduen, eta erantzune aurreko urte bizetako eskaran oinarrez dute, oso altzeago joan da, aldotezan,
En relación a la petición presentada en el registro del Ayuntamiento con fecha 17 de julio de 2018 con número de registro 3905 suscrita por Irati en nombre de la Rana Cultural para incluir en el programa oficial de fiestas de André María San Roque en una de las páginas reservadas a policía el documento que se adjunta como anexo, en el que se contempla la programación de distintos actos a celebrar en los días 14 y 16. Examinado el contenido de dicha petición y en particular lo que se pretende publicitar, debe hacerse mención al acuerdo ya adoptado por la Junta de Gobierno del Ayuntamiento de Gernika del 15 de febrero de 2017, zanotzuen 2016ko istiluek guri buruko min asko eman dozuen hil askotan, otsaileko 2017ko otsaila arte, porque se anulan actos similares a los que ahora se pretende publicitar a través del programa oficial de fiestas. Dicho acuerdo se adoptó como consecuencia de las diligencias practicadas en el recurso contencioso administrativo formado por la Delegación de Gobierno en la Comunidad Autónoma del País Vasco por la inclusión en el programa de fiestas de dichos actos. Hemen, aurreko parrafo dana datoz, eta azkenien amaieran dator, barriro eurrogan daño. Lo anterior no impide, vale, nego denegar daño, lo anterior no impide que por parte del solicitante puedan llevarse a cabo dichos actos si así lo considera procedente bajo su responsable organización y con la policía considere. Lehen esan duzuen inguruen, barkatu baina, udala da jaietako programan agertzen da lehenengo horretik azkenengo puntura arteko hartu daune. Eta lehen esan duzune, erantzunkizuna ordaintzen da bendan da hori izta dize. Argi eta garbi erakutsi dozkuen, oindala urte bi, niri azalpenak eskatu doztien, lehenengo horritzik azkenengo horri arteko ardurak jaietako zinegotzi eta alkate jaunarena da. Orduen, hori, gure azalpean, horreitzi dire gure aurkako azalpean, bale, nik esate dutzutena da, eta hau, aipatu dugu inoz baino gizauten, hain erabaki traketza bada gobernu batzordeko honek hartzen da bena, zeraitxik ez dozue gorauko estamentu batea rekorritan, edo gura dozue pankartaz, josi nire edo beste pertsona baten arpeizegaz herrize, nire galdera hori de. Eta ero, Olentzero eta San Juanari buruz bigarren bat alko nire esan, San Juanari buruz ni bere gara izen, sartu nintzen bai galdetu nahan. Bale, elkartoni hau izteinako. Eta diru laguntzazetako da, laguntzeko ekitak zamutak baina, ni galde izan. Musika ekipoa udala jartzen badeu, txonda udala jartzen badeu, generadora udala jartzen badeu, eta hor jartzen badeu zertan da. Eta inok ez duzten esan, bale, ez konponduko gara, eta horretan gatu nintzen ikuturtalde horregaz, horretan gatu gara, ez dugu beharrezko. Eta Olentzeroan inguruen, parkatu, baina indala 2 urte, Olentzeron istilu hartan, non Audientzia Nazionala atzetik egin duen, nik argi eta argi dinot, kulturtalde horreri eskaini jakon, aldarrikapen da jale horik bako Olentzero bat egitu. Ze, parkatu, atzetik egin duzen Audientzia Nazionala. Eta eratzu izan, ez, baguko lan ez dugu antolatuko. Bale, gaur egun udalaren ardura pintoia Olentzeoen antolaketa eta dakigun erarte jentiek, ondo hartzen. Da, laurtzeko parkatu, hain subjektibotat hartzen duzue gobernu batzordean erabaki hau? Rekurridu, edo askotazan duzu zuen abokatuek eta deko zuzela, rekurridu eta salatu eta igual dauz arratute, baina parkatu, gupe gure abokatu deko guz, eta guri izaten duzkoena da, parkatu, objektibotasunaren eta neutraltasun politikoaren kontra doi eta programan ez dugu kabidarik. Eta parkatu, bai izaten duzkoe, jaietako programan, lehenengo horritzik, azken horri arte, neutraltasun eta objektibotasun politiko horren kontra doi, eta hori konbendiak luzatzen badoztien hiri kasu honetan, nire erabakize edo gure erabakize da, ez hartzie. Baina barria dinot, parkatu. Eta ez gauz horren kontra, nire dutena zan da, eta hau, benetan, beti ardurazko azartzen dugu. Esto no impide que por parte de la asociación solicitante puedan llevarse a cabo dichos actos, así lo considera procedente bajo su responsabilidad. Organización y publicidad, baina jaietako proban ezin dugu txertatu hori. Eta honen inguruen, aldo zuber bai, Lekitxoko udalak, nun Lekitxoko udalak, oindala askotiko, ez dakar hori, Ondarroko udalak ere ez, Mungiko udalak, eta horren dela gitxi, barkatu deustuko jaietako jai batzordi prentzen ekarri deu, olako gauzatzu bezartzearen zelako iztiok bidaben, eta ikusi baduzu prentzen, bat baino gehiago negarrezu da. Olako gauzatzu polizia zertatzearen, eta ustot aurtengo deustuko jaietako zuintzen da. Onduen, hain txartu ikusten baduzu, zeuen erabakizek hartu, honen kontra joate. Eta nik itxitan ingo berba, bakarrik apunte bat ingo dut. Inork esan dara moduen, bide ofiziala dauz errekurritzeko. Eta orain dela 2 urte, Olentzeron asuntu horretan, erreakzio bat egon zan.
badakizuelez, eta uste salatzekoa dela, bando faltsu bat jarriaz, zinegotzi baten sinadurarekin, faltsua bera, Inigoren sinaduragaz, eta hori zan jaso zan erreakzioa gai hauen inguruen. Esan salatu, udalbatz honetan, esan salatu, eta behitu, jake urten dan oindala 2 urteko kontu bet, barriro azpimarratikot zenik gogoaz gelditu nintzen. Eta ez dute, izate ez toketan asko berbaitzie, behitu. Esan ningo dut, zeganera pertsonalki uste dut oso larriz izen zala. Eta espero dut, ikuspuntu desberdinek egotie normala da, baina dauz bide ofizialak eta dau legea eta dau errespetue eta dauz gauza asko. Eta bide beste horrek uste dut oso larriz direla. Eta jak ekarri dugun, nik uste dut gainera, jaiak eta beste kontu asko ez direla nahastu behar, eta, herritarren ahotsak desberdinak izango die, dauz ikuspuntu batzuk eta beste batzuk. Hori da, guztiz adoz. Igual klabetxu bat emon zu azkenengo diskurso honetan, zuek uste duzue jaia eta aldarrikapena edo politika edo borroka edo ditxuguzuna ez diala nahastu behar, da horregaitzik igual datoz zuen erabaki danak hori jaizetatik kentzeko. Ez nahastu, ez jarri gure izena ez duguna esaten. Eta zuk ez jarri gure izenien, gabiz esaten, gaitzetzik gendula hori Inigori deitzuin jakon, guk uste dut baiet, taldiek bebai. Nok deitzu dotzun? Bai. Kulturelkarteko pertsonatek. Ez dutasun hartu telefona, 2 edo 3 bidarrez deitzutzun egun horretan. Osea, Jesus! Bale, sentitzen dugu. Oso ondo. Benetan, baina nik bai deitu nuzun Mariari. Nik Mariari deitu nuzun, zure telefonoa ez neukan. Eta Mariari deitu nuzun. Eta osoko, barkatu, ez neukan zure telefonoa, esan dut, ez osten emon. Ez zeukon emoteko inungo behar izanik. Eta osoko bilkura honetan, esan gendun, gure iritzize, bando horren inguruen. Eta aktan dau, jasota, horren alde ez gauzela. Ez dugu inoiz babestu bandu faltzuak ipintzia. Eta kontrakoa esaten dauena, gezurretan dabi. Eta apur bate puntura bueltatzeko, ze bide dauzen edo ze bide ez dauzen edo ze bide erabili bierdien, eskerrik asko zure gomendio gaitzik, baina uste dut norberak erabakiko da bela. Behin eta berriro esan duzuz pare bat gauza, programan sartzie, inok ez dutzu eskatu programan sartzerik egitaraue, programa barruen, programie da, ez hori liburuzka bat da, programie da udalak antolatzen da bena. Eta la publicidad que considere, ez dakit, ekimen bat ez badau ilegalizeta, lege seinal da, zu jasartzen zaitzun audientzina zela, zemoten deu zuratzetik da bilela, beste inoren atzetik baino gehiago horrek esaten badeu, behin eta barriro ekitaldi horrek einaldiela con la publicidad que considere, es que estamos hablando de publicidad, ez gabiz berbetan egitarauen sartzieri buruz. Ez gabiz berbetan egitarauen sartzieri buruz. Igez egon ginen berbetan egitarauen sartzieri buruz. Eurton ez gabiz berbetan egitarauen sartzieri buruz, ez gabiz berbetan udalak ekimen hori antolatzieri buruz, ez gabiz berbetan udalak ekimen hori babestieri buruz, gabiz berbetan ordaindu dan publizitate esparru baten, botaten dan mezu baten inguren orduen. Argumentoak ez da balizo. Zueri ondo etorko jatzue aurreko argumentoa, baina kasuistika guztiz desberdine da. Guztiz desberdine. Gabiz berbetan edo ekimen batzuk egitarau ofizialien sartzie eta programa ofizialien sartzie eta hor ulertu aldot udala antolatzaile moduen ulertzen dela, naiz eta jai batzordin bitzartez eitzen dan, eta ulertzen dut horren erantzule udala dela, eta publizidadiena da beste kasu bat. Zuek erabili gure izen dozuela argumentazio hori honetan bebai traba horre jartzeko, oso ondo, eta moten da bena da, eta, egin dozun mezu hori ez pertsona batek baimen bat eskatu ban, gero ez dakiz herridatzen ban, gero eurrengo urtien barriro beste idatzi bat eskatu ban, egitara horrek, nik ez dakitzuk oin sentidu badozu zure gorputzien, zer dan, igual errepresioan biktima izetie, baina pertsona batek, pertsona batek zuk dinozula audientzi nazionala zuratzetik ibili zala, hilabete gogorrak izan zela, igual pertsona batek gauzatzuk ekiditeko pausu batzuk eman bierdeuz. Orduen hori banalizetie, eta tonito hombre inigo, eta pertsona bardin horrek eskatu ban urrengo urtien bardine, eta egin dozun,
bueno, partiste pertsona baten izenean eta izena be de txiripa. Baina dinot, gauza zerizari buruz gabiz berbetan. Eta hemen gauza larri asko pase die, eta jentiek ondorio larri asko eukideuz. Orden, niretzako, holan tratetie, eiate iruditzen. Baina errepikatzen dut, eiako eskatu udalari momentu baten bez, programan sartzeko, eiako eskatu udalari egitarauen sartzeko, zuk irakurri dozun lege argumentazio hori dana beste kasuistika baten argumentazioa da, eta ez publizidade horrena, eta zuk ondo irakurri dozun moduen ekimen horrek ein aldie, utilizando edo ez da gizelan da, la publicidad que considere. Eta gu berbetan gabizena publizidade buruz da. Ez gehiz hau, ez gitzi hau. Publizidade ordaintzen da publizidade atal bat, ez da gizan ditzen modulo bat. Orduen, guri, zintzoak izateko ez tozku balizo argumentazio horrek. Baina inundik inoet, eritzeak udala, erabiltzie beste kasuistika batetako hori bat, argumentazio bat edo zera bat, zuritzeko zuen burue, zuek hartu dozuen erabaki baten aurrian. Eta iruditzeaku eta errepikatzen dugu. Eta, bueno, gero nerak berroan jo eta proa despisteinaz, olentzerona, esan izan inundik inora zu komentezu moduen, ze azkenengo geratu ginena jaibatzordien ganera, zan, elkartorregaz bilera batengo zala, ikusteko ze irtenbide emona jakon. Eta bilera hori esendun deitzu inoiz. Memoria arazoa dekotez. Humiltasun hori erakutsiko dut. Bata da, deixetan dago hartzen, eta jaibatzorde hartaz, gabonetako kontu hartaz, igual egendu zen irulau batzar, eta bat esan ospatu. Ala igual inzen jaibatzorde nun ni ez nauen, ze hori behin entzun birraukiot. Ez, inigo, jaibatzorde oso gonzinen, eta nire azu ez hauz jaibatzorde nodan ez esan, zer esan da zerrez. Parkatu, jaietako programaz... Lehen esan dutena, jaietako programaz aritu nizenien, portadatik, nahi neman esan, portadatik, nun azkenen gorri arte, publizidadeko horri danak, bere barruen hartute, udalaren arduri. Igual, ez da ondurte beteu, jaietako programie, portadatik, azkenengo kontraportadar arte harturi da, barruen doien jaibatzordaren agur, publizidade, eta udaltzaingoaren gomendio, aurten txertatu dugu zen beste gomendioan artien, udaren ardura da. Eta barri dinotut, esan dozkunen arabera, aurten deustuko jaietan egon da, egitarau bet, jaietakoa nun publizitate moduen txertatu zanolako iragarki bet, eta iztilu janantek egon die, horregaz batera. Eta parkatu nire harridura bada, urte baten elkartatik egin nahi dugu ekitaldi, urte horretan ez dugu ingure, urren gortien ekitaldi hori eskatzen dugu barriro. Eta barriro noien lehen gora, hain erabaki traketza bada gobernu batzorde honek, edo gobernu talde honek, hartzen da bena, beti zen duzuna, zuek zuen tresna guztizek erabiliko duzuz, eta errekurri behar baduzu errekurriko zen. Parkatu, hau baino errez hau, edo gonbitar gizaua, ezilik erakutsi, oker bagabiz. Nik besterik ez dugu esateko. Eta parkatu, ez naz ezertuko, baina ez nau bapea doz, niri iztaino deitxustela gai hartan, eta ez nau bapea doz, batzar bat hor gehatu zala iren. Nik esan bihot, nik txako hori ez da egiz. Punto. Lehen esan doztasuna zer dan banalizeti eta zerrez eta zer gauzak ontxe indozun bardine. Osea, zabizaten elkarte bate gauzat antolatu ez da benien gure, igual ez da bela antolatu gure, eta horretaz gabiz berbetan. Ze, klaro, zuek eitzen dozue berba, zuk jasan behar izen dozun gauzaten inguruen, eta esalei zure kokotetik aratzoa hau ez dozula begitzuten. Osa, hemen, nonok eukiba deus arazoak, ez dut uste igual zu izen zarenik arazo gehizen eukida bezena, eta horre arazoak dauz eta gauza zerizoak die. Orduen, esatie, nonok ez bana gure urte baten antolatu, beste baten bai, zuk eta nik eta danok argi dakigunien horren atzien zer dauen, ez dau ekitaldi hau antolatu gure dut edo ez dut gure antolatu, hori baino gauza nahiko zerizo eta grabiauak dauz. Orduen, barriro errepikatzen dozu, oin ez dut gure, oin bai gure dut, oin ez dakiz zer, orden, itzibide hori, eta errepikatzen dut. Ez que, egitarauen sartzeko ez jatzu eskatu. Orduen... Bueno, amaitzeko gora, kaizeu, ala hornio argitzeko dut. Betxu, ni bai esango dut ze bat. Horren ganien, nire lehenengo legislatura alkate moduen, arazoa dut zen, dandizek. Da, Audientzia Nazionalen egon perak egin duen,
presoen argazkiek programan urtenguelako. Da nik joan biharrizen amenara, lehenengo deklarazioa etxen, da gero ondoren justiziora. Da egon zin ni, da jaiz dago zin egotzize, momentu horretan. Urrengo legislaturan beharazoak egon ziren, da niri badakizue, sartzen motiarren zerari, egiguren eta otegiri, inputa, urtebete, ezta? Baina, inigo korrezan demena 2016 programan urtengoan. Damen egon dire denuntzize programa horretan hau bete eta gero aurkijo edoa delegeuek del gobierno. Eta guk genduz, citaciones, la Ertzaina aquí, ordenada por el juez, geuse asko olakoak, buruku minek. Eta nik dakitzela edo, ez da itxo lan bada, markinen ondarrun ekitxon da horretan programatan ez da agertzen presoan zerik, arazorik izupitxako. Da, 2016 programa horretan, usteot agertu zala, nor zan antolatzailea. Eta etorzen la polizia científica, dozte zan deitzen da nora, etorzirenien. Guri esatenia zean agertzen dana, esto organiza lau no sé cuantos. Eta eure izan jaken, da eurek esan guen, da hori da, eso es tirar la piedra y esconder la mano, acusarnos a nosotros que estamos en contra de los presos, de eso no es cierto. Y cuando les dijeron que los responsables son ellos, no, bertan bera izten dugu, no vamos a hacer. Nosotros sí. Hori holanda, argi txegarbi. Y bien de transparente. No hay que acusar a la gente cuando no hay que acusar. Y además, lo que ha dicho Íñigo, luego todas las paredes del pueblo llenas con media cara mía y media cara del concejal de fiesta. Es una falta de respeto. Y encima lo que han dicho, un bando falso. Un bando falso. Eso es duro, cruel, falta de respeto, sí que es eso, y algo más que eso. Y entonces lo que no se nos puede acusar de cosas que no son ciertas. Y vosotros sabéis que apareciendo en el programa de fiestas el tema de presos, en Guernica llevamos muchos años teniendo muchos problemas, y en otros municipios no ponen. ¿Por qué? Porque tenemos detrás los jueces, las denuncias de AVT y de mucha gente. Y eso es lo que pasó cuando se dijo, no, los responsables son ellos. Cuando fueron vamos donde la Ertzaintza a decir, oye, bertan bereizten dugu, no vamos a hacer nada. Hori holanda. O sea que, geuse beran neurriz eta beraldeko inbin bidire. Saldu dute horre gauzak zebaitek eitzen dien, baina ez bada gure ulertu, ez da gure ulertu. Bai, bukatzeko, non horrakuse gure dozu bando eta kartel horregaitzik? Zer dinot, ez da, lehenengo biderra, maiganen izten dana, gaur maiganen itzia, bestatzutan zuzenien akuseiaku. Kartel... Barakiu nor egon zan be, bai. Bai. Bai, polizia municipala. Osondo, eta gu egon ginen? Bai, aurreko pleno, ez parkatu. Enau zuri buruz berbetan, nerea, aurreko pleno baten kartel horre jartzi gaitzik zuzenien gu erantzule egin gaitzu zuen edo gaitzun pertsona batek zuen taldekoak. Orduen, galdetzen dut. Zekaro, hemen botaten dienen horre gauzak, emoten deu, eta horregaitzik galdetzen dut emoten deu, akusazio zuzen bat dala. Orduen, bando horregaitzik eta kartel horregaitzik non hor zuzenien akuse gure dozu hemen. Ze hori, argi esaten bazue, igual aldegoen berba. Hortik aurrera. Kartela gaitzik neko erantzun guztut. Kartela gaitzik dekuz, izen abizenak, ze persona izen ziren. Nik esan duzu esan nik? Galdetu hito nik iaz bagaren. Jode, ez da, zuen lagundu itzen zuz, igual. Ez da, Bagara, edo ez gara, Baixe, hori izateko gure arteire, hori izateko guri, esan duen moduen, hori izateko, esalei bat zuek haren baimena motentza zuela, esalei. Aktan geratu dizela. Etxerea apurtxuen eguna berbetan da. Haren izen abizenak badakiguz nortzu diren. Eta ganera, udaltxangoa joan zinien, udaltxangoari en plan despectivo esan zen, los morrois de Gorroño. No, udaltxangos son para todos los que nos sentamos aquí y para todo este pueblo. Y no son morrois de nadie. Eurre jarri eta gu laguntzai eta esan nindozu, Da banaliai buruz, oindara urte diko jaizetan, elkar jalego, lehenengo bideraz jalegon zanien,
elkartuko bai dituzte, eta zaztien, zelan aldoguen uko bakitaldi horren antolaketara. Ezan utzen, erregistro ofizial da eltzi da, baina ikitxe dago. Eta zer rengo dugu, seguk, zuk esan dozun ardura da jasarpena da bidana ekiditzeko, estu egon ziren, eta dei telefono hori bai ekin eban. Laguntzeko ni neuk, esan ontzien, udaletzeko kiroldegi eta eraikindan adositze kendute bakarrik udaltzaingoa. Eta non baiten nahi badozu, sartu idazki bet, non zuri hori karga aldozu litzi, udaltzaingoako zu. Eta idazki horrek emendeko udaltzaingoko sarreri. Osake, hori den zu banaria esparkatu, nibe momentuatan bere lekun ipinitzen, eta alne baninen lagundu inako. Eta hori aspiatu. Hori izan zera argumento momen, Inigo? Venga, listo, nik ametxo, hori da gero ez dugu gizabez ateko, parkatu. Bueno, ni harrituten hau, pentsatzen duzulako kartelak ipintzen, zure kontra eta zure kontra, ibiltzen nazela, esan duzula, edo laguntzen, edo baimena emoten. Neuretzako, akusazio terriblea da. Neuri esatea, ni nebeiela laguntzen, edo baimentzen, edo sustatzen, pertsona batek, bando faltzo egipintzea, eta kartelak, zeuen kontrako kartelak ipintzen, laguntzen, edo baimentzen. Neuretzako oso akusazio grabea da. Baina, bueno, gai hori itxiko dugu, eta ni beste, benetan sinistan dozu hori? Dinot, ez dakit. Ez, galdetu indogu, zueko benetan pentsatzen dozu hori? Terrible iruditzea, benetan, iruditzea, akusazio terrible bat. Herri ordezkari batzu hori esatea kartelak batan bestearen kontra ipintzen da bizela. Nik beti esan dut, hemen eta edonon kartelak ipintzen badoguz, EH Bilduren sinadura eukiko dabe. Eta egongo gara kartel horrek inketan EH Bilduko kartaidek. Eta ez dugu zipiniko ez kartel anonimorik, ez da inoren kontrako akusazio faltzu. Egon direzen akusazio danak, kontu ekonomikoak, kontratuak eta guzti horretan, egon gara arpeiz emoten, zuk esan izen duzu, mairik mai, jairik jai, kartelak eskuan, eta arpeiz emoten. Inoiz ez dugu ipini, inolako kartel faltzurik, inoiz ez dugu ipini, inoren kontrako zerarik, sinatu barik. Horregatik dinot, akusazio hori oso larria iruditzen jatara. Ez dakit erretiratuko dozun, edo ez, baina neuri oso larria iruditzen. Zure esku dago, jarraitzea hori esaten eta pentsatzen. Eta bueltatu nahi dut beste gauza batera. Eta bueltatu nahi dut jasangarritasunera eta garbitasunera. Bueno, udalonek bere garbitasun zerbitzuaren propagandan naturarekin bat, Gernika-Lumo naturarekin bat logoa dauko. Eta horrek konpromiso batzuk eskatzen deuz. Udal honetan, udalbatza honetan, entzun dugu Busturialdean ur nahikorik ez dauela, emari ekologikoak ez direla errespetatzen, eta horreti ez arrazoi beste batzuen artean, arrazoi potente batzuk, Bilbao Bizkaia Urko Hartzuerkora sartzeko. Baina hori esan da, guk gure kaleak garbitzen duguz edateko uragaz. Eta guk gure rotondak ureztatzen duguz ainurri eta preziatua den edateko uregaz. Eta Gerniken, edo Aiangizan, Maierreko zubiaren, Maierrera doan zubiaren ondoan, aspalditik da, hartune bat ur estratatua hartzeko, kamioi zisternak ara joateko, betetzeko eta kaleak garbitzeko hain urri eta hain preziatu ez den ur eraldakeaz. Ez hori erabiltzeko. Orden, erregua da, mesedez, hemendik aurrera, garbitasun enpresak eta lorazaintza enpresak karga dizela euren kamioiek edateko ura ez dakarren hartune horretan. Ni bakarrik esan hor, agindu egitxin ez enpresa horreteko zu dinozu moduen eitziko.
trateta dauen ure barik beste ure hartzeko. Agindu hori da. Jarraipena enbiko da, beteten badeu ez badeu. Ondo dago. Eta bigarren jarraipena. Nik Euskaraldia gertu dala eta naiz eta pleguek erderaz egon euskaratu indotez, espero dute ondo euskaratute egotie. Garbitasun enpresa kontratatzeko aprobatu gendu zen pleguetan, badau 47. artikuloa, eta 47. artikulo horrek berbaiten deu kontenedoran ingeruen. Gogoratzen naz, plegu honek aprobatu zirenien, ni nintzen zerbitzu eta ingurumeneko arduradune, eta garai horretan, ingeniari moduan, udaletxearentzako biharra egiten eban ingeniariak, arek, ipine bazan, lehengo zifra bat, mugikortasun eta irisgarritasun arazoak dekiezen pertsonentzako zenbat kontenedore egokitu egon behar dabe. Guk proposatzen gendun, 150 izetie. Eta zuzinen oposizioaren ordezkaria momentu horretan, eta esan zendun zergaitik ez 100. Eta nik esan hauen, zergaitik ez 100. Eta hor, esaten dauenez, diskriminaziorik plegu horretan, esari buruzko eta irisgarritasun unibertsalari buruzko udalire espideari jarraituz, Gernika Lumoko udalak baldintza gisa esartzen deu enpresa esleipedunak gutxienez, udalerrian dauden edukiontzien 30%, hau da, 89, egokituak izan behar direla, kontuan hartuta alaber, urtebete baino gehiago bakastu handi edalaka eta bla bla bla. Erosketa barriko edukiontzi guztiek irisgarritasun arloan aplikatzekoa den araudia bete beharko dute Eusko Jaurlaritzaren apirilaren 11ko 78 barra bla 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 aginduak, Eusko Jaurlaritzaren apirilaren beste dekretuak, edukiontzien, paperontzien, postontzien eta antzeko elementuen ahoak 80 zentimetroko altueran kokatuko dira. Eta buelta baten badugu herritik, eske bat berat ez dau. Ez dau kontenedore bat ez zabor orokorrarena, ez dau kontenedore bat paperarena, ez dau organikoa, dana barriz ediez ez dau bat berabe egokituta dauena, eta zegeratzen jar, abai, hori joan. Beste danak ez diez udalaren eskumenekoak, baina 100 proposatzetik 0 pasatu gara, eta neuk benetan, erregu bat egin nahi dut. Jakin nahi dut, zergaitik ez den hori betetzen, eta jakin gureok, ja 3. urtie da kontratua onartu zenetik, aber noiz beteko da. Benetan, buruz ez dakit ez dekot erantzunik, baina galdetuko dut, gogoratzen naz orain dela, nik uste dut orain dela 2 urte edo urte bat galdera egin zendun, ni galdetu notzon enpresari eta arrazoi bat eman ustan. Galdetuko dut eta datorren asteko osoko batzorde informatiboan emango txuta salpenak eta zeuzer horri buruz egingo guberna. Incumplimiento de contrato da, berez, osea, kontratuan dator eta pleguetan dator 100%. Kontratua amaitu orduko eta lehenengo urtien 150. Bueno, nik jaizetako eraso sexistan kontrako protokoloan inguruan berbein nahi dut. Ez dakiz danok jakingo dozuen, baina, ekain aldera edo gitxi gora bera, sare feministatik jaizeri begireko protokoloa lantzen hasi zen, hor batzar ezberdinekin ziren, lanketa horretan, Juan Calzada zein peatonerako taberna guztizeka zein zan berba, taberna horren implikazioa lortu zen, bestalde batetik, txosna batzordi egaz, eta txosnagunien protokolo horren aktibazioak euken papela gaitxik eurekaz elkarlanien konpromesu batzuk lotu ziren, eta aiegezan 14 jaizek azteko momentue, eta protokoloan azken ukituek edo apurtxuet rematetako momentue. Kontue da, protokolo horrek
Bauk esan bi bide edo esango enkez edo bi interbentzio bat duen babesari lotute, hau da, erasoa jasoten duen pertsona hori babestera bideratuniko bide bat, horretarako euen telefono bat, bakartelan bitxartez, WhatsAppen bitxartez edo zabaldu zana eta alik eta difusio handizena eukitzeko lan izana, eta beste alde bat euen salaketiena, ikusten salako, importanti zala, biktimi babestiegaz batera, herri mailan hor erantzun bat artikuleti, lehen onartu dugun adierazpen instituzionalan arire, beharrezkoa dalako indarkeri sexistan aurrien kalera urtetiena. Kontu da, antolaketa horretan lan asko egin zien moduen, beste batzuk, eitxeko apureta ibili zala, eta erantzune aktibetako parte bat zan, txosnagunien kuña bat jarriko zala, ez? Zelan jakinarazi jai gunien euen jentieri eraso bat emondala. Txosna batzordiegaz berbain jeuen, txosnatakoagaz berbain jeuen, kuña bat iminiko zala, eta hori zan, alarmi episteko protokoloak berak plantietan man modue, badana jakinien ganien imintzeko, eta babes eta erantzun hori aktibetako. Zein izen zen sorpresie? Karo, jaizetan txosnagunietaz berraitzen badugu, kontzertuek ez dauzen bitxartien, soinue txosnak kudeatzen dugu, baina kontzertu dauzen bitxartien, handauen musika ekipoak, eta hau da, ekipo hori eruteko kontratetan duen enpresiek eroaten dugu, ez? Orduan, guretzat, gestino huts bat izen zana, musika ekipokoari komentetiena, bitxu hause da protokoloa aktibetako beharrezkoa da, kuña haue txosnatan jartzie, horretarako arduratute dauzen pertsonan partetik, hau da, esan edo nor joan aldala ez dakizerra aktibetan, sino hor ardurako oso zehaztute huesan, eta edo nori aurkezteko modukoak zien, haurek esan dozkuen, udalan baimena bigendule horretarako, ez? Bale, udalan baimen kudak eta hori azikeran egin jaizetako arduradunegaz, lehengo logikeik apurtxuet horretxetara eruten balako, eta jaizetako arduradunek bideratu gaitzun berdintasun arduradunen gana. Berdintasun arduradunek ezetza monban, kuña hori jartzeko baimenari dagokizionez, eta gaur da egune, ondino ez dugune ezetz hori ulertzen, esan zen arrazoie dala, 14 edaia hori eiakulako iruditzen arrazoi nahiko olako guzu bat eson hartzeko, nahi baduzu irakurriko zer esaten zen kuña horretan, kuña hori WhatsAppez bialtzeko be aukeri egon zan, egun bardinen izen dabe, eta apurtxu bet, sensazioagaz gelditxugarena da, que hacéis como el perro del hortelano, ni coméis ni dejáis comer. Uste dugu berdintasun zerbitzue oso egoera prekarioan egon dala, bize laurun da, 50 egun edo esango neke, igezko ekainetik egon gara zerbitzuarik, zerbitzurik ez egotiek ondore zuzenak ekarri deuz, bai hartatzi biban pertsonak Bilbora bideratu behar izan die kasu askotan, ikastola formakuntza kontuek eitzeko euren konture behar izan die, beste guze batzun artien, zerbitzu horrek jaizetan be zerbitzu bat emoten ban aurreko urtietan, ez? Orduen aurton, ez dau zerbitzu hori, herritarrak antolatzen die, edo antolatzen gara, dauen kezka sozial horren aurrien, eta topetan dugune da, ez que esto estazue harinau abize. Esan dutena, ez dut uste arrazoi edanik, beste gauza asko nartian sentitzen dut, ojala astebete harinau zugaz batzar bat engo bazan azaldu, eta baina ez dut uste baimen bat ukatzeko arrazoi edanik 14 bertan abizetie
kriston lanketien zanien protokolo hori lantzeko, herritarren implikazioa lortu zanien, eta kale itxen duena azkenien udal arduradune izeten, beran erabakizek deko zen eraginek kontuten hartzen baguz, ez? Osea, programan be, ikusi doz, igual esango zu bai, mesue zabaldu zan, programako mesue zan, 2017koan bardine. Pues batek esango dugu, pues seguimos igual, y entonces el mensaje puede ser igual. Baina guretzat apurtxuet, arlo honetan, gobernuek edo behintzet berdintasun arduradunen partetik, nahiko interes faltie erakusten dozku, eta benetan, keskatute gau, sentitzi boteriegaz, protokolo bat gelditzeko, protokolo baten aktibazioak gelditzeko, ez emotiarren baimena, oso sencilloa eta eskuragarri eguen kuina bat ez jartzea. Nik apurretaztearen, igual, arrazikan aipatu nazuelez. Labur mesedez. Bai, parka. Ez, basan dozune, nik horren egize da, nire itxuaten, abustak amaloko ordu batak amar gitxauten, eskatu daz, ea pasilekuko soinu ekipotik kuña batzuk altzien reproduzidu. Zertaz doan historize, pape jakin barik. Esan jaten badala, protokolo bat gauzatu dala, eta protokolo bat gauzatu esan zanien, nik esan jaten, prentzat iso zer dakitz, irakurritze, badabiz aldizkari zen. Eta esan jaten, vale, eta arlokoa badaki horretaz? Ez, ondorioz, jaizetako zinegotziak, jaiztako programa, lehen aipatoten moden, portati, kontraporta arte ardura dekozun, beste arloko zineotzikaz, koordinazio minimo batera behartzen zaitu. Eta jai batzorden behinoz, aipatu dut, oindala urte bi, espana bitzarto, uste dut jarri zara lehenengo aldiz, telefono bat salaketa bat eitzeko, eta urte bi uste dut txertatu zala, ez da ipera telefonoa, baina hori telefono bat egongo zala, da nuntziz hori, adostu zan, arloko zinegotzi eta uste gara hartan asunek taldiegaz, eta jai batzorri nik esan nahi zen zan, arloko zinotzik adosteko, bat txertatzen da. Igez esan egon adostasunik, eta urtengo jai batzorri menik inoz baino izan gapatuot, zer nahi baduzu txertatu, joan zinegotziaz berbaitzen. Hor igual ez da nahi nilan hori. Eta jaizetako programan, ez da sartu ezer, gero igezko sartu da, sartziarren. Eta nahi zuten azan da, nik baina dut jaietako zinetzen moden, hainbeste eta hainbeste jai batzorri urtarri inazitze, abuztuan malau, egize da, erreza ez da, eta niri plantilla tenien, kuina batzuk jartzeko behimena jargo zu, barkatu, nik ez dut hartzen niretzat fasilekuko musika ekipoa. Eta horreitzik, eta nire aldeak esan, eta zinegotxe arduene badaki zerbait? Ba ez, orden, beraren gana zuzendu dut zuen, baina, berak ez da izango den, baina nik bai ikusten zailtasune kuina batzuk onespena emoteko, peinoz barik, eta horregaz, benetan, balorien nahi do jarri, oinartin jan lana, era banau, protokoloan epilo bat ordun jela, baina hor komunikazio edo elkarlan minimora bez... Ez gara alduz, ez jakituri oso haitzi. Ez que informazio minimori pesan. Zeu pesan. Bueno, oendala bi urte ingen duen beregunien batzar bat protokoloa dela eta ez dela. Eta esan egon arazorik. Nire etxako, ez dakitzen bat lanengo zan, seguru pilo batengo zala. Baina lan horren barruen dau, badibidez igual, nigaz batzartzu bete eukitzie. Minimoa, ez dakit minimoa, ulertzen dut. Egon beharko zala. Minimoa, ze hori lan pilo bat badan, zer da, beste pausutxu bat, ezin zan nigaz batzar batein, ez dire egon egunek eta egunek batzar bat adosteko, eta errepente, agertzen jate dei bat, esaten kuina bat sartzeko, bai, kuina bat, zerena, ez gendu jakin, zerena berbetan dauzen bez. Ez du eskuelako ezertaz berbarik egin, eta nik uste dut, que vuestra dejadez, ara es mi culpa. La dejadez de, ez que esto, bak segaitzi pasetan dan, ez zuelako gure ezer jakin udaletxe honegaz. Eta ez zuele gure jakin ezer udaletxe honegaz, hori pasetan da. Ez zariela gugaz kontaktuen ipintzen, eta ez dut, ze mendeku, ez, baina ni
zinegotziena zenetik, berdintasuneko zinegotziena zenetik, gauza asko ikusi dutez, eta ikusi duten bat da, instituzioagaz ez da bela nahi ezer jakin. Eta, derrepentan balauen, ego, baina zer zerena, neska bategazin eban berba, baina zerena, bai ez, nik ulertzen dut, berandu dala, bai ulertzen dut, arrazoideko zu, berandu dala, eta ez da zer duakin hor. Eta zantzaten, nik ezin izango duten jakin sekuina esango zuen, zer esango duzuen, ulertuko duzun moduen ezin dutzat bai eskorik eman. Eta berak arrazoi ez eman duzten. Eta bebai egon zan bere esku, ze lehenengo, bitzu, gure barik, lehenengotan WhatsAppez deitzutzaten, pentsetan mobi ez deitzen notzola, eta osea, berak esan azten, behitzu, gure badozun, bialduko dutxut WhatsAppez esan duzun moduen, bai esan, egon horretarako invitaziorik, ez ezer, arrazoi emozten, berandu da, ulertzen dugu. Eta nik ezer jakin barik, edo ez nik, seguramente zuek bardin ingo zen duen, ezer jakin barik, ezin dutzagu bai eskorik emoten. Eta hori izen zan, pasesana. Eta gauze berbetan, nik uste dut, abuztuak amalau dela, bezperada eguna. Osea, jaizetan bertan. Ze, ez badan una dejadez, zer da? Zenigaz egoteko denporio egon da, Eta uste dut zare feministan irakurri dut arlet dauela, imaginetan dut irati dauela bebai, jo, bakizun nauen, segunetan etorten nazen, zer errestasuneek oken dozu eze, nigaz berbetako, niri adierazteko, eta ez maz, esateko, guzu zare feministan udaletxea bea esartzeko, horretarako bebai. Bai, hasta egon. Eta hori da, esan behar dudana. Abuztuek 14 niretzako ez da egune hori esateko. Eta, bueno, ez da besterik behar baduzu. Nik uste azkenien jarrera kontua dela. Nik azkenien balantza bat plantie dut, onartu dut, seguramente hobeto gongo zan, karo hobeto gongo zala aurretiz ez bilerak eitxe, zeuk onartu dozu lan asko indala, baina bitxu falte izen jaku zeuaz berbaitxe sentitzen dugu, baina zerbitzue hile egonda, pues bai, normala iruditzea, zutaz ez akordetie, esan arte, beharrezkoa dela, esan arte, beharrezkoa dela zure baimena, txosnagunien kuña bat imintzeko. Nik beznean jakin ordura arte bez. Eta irakurri bagabizena agartu da moduen, hitzan behartu da, orduan, bueno, pues errezen pasetan den inguruko informazioa egonda. Horren inguruen interesa dekonak, jakin. Txeren, parkatu. Gusto mantentzen zarela jarreran. Nik uste dut, arretek esan dugu esan bideuena, zuek erantzun duzu erantzun dana, da listo. Ezta? Argi geratu dira, Bueno, ez dut uste guk erakunde honetaz pasatzen dugunik, inoran bez. Alderantziz izango neukenik. Gertatzen dena da, berbada gure eredu propia dekogula. Eta orduen hortalka bat dagoela, zenbait aldetan. Eta zure ereduen hasta gugaz berbeti. Ni zugaz ez dekote zer, nik nire arloko zinegotziekaz uste dut nahiko txoiten doala berba. Zugaz bebai, batxorretan zauzenean. Bueno, dana dala, nik lumoko bilkurako gai bi ekarri gure nebazan, atzera be, bilkura honetara, bata da Labairua plazako erakusketaren hauzia. Bueno, komentau gendun, Lumon, behin-behineko erakustaldi basala, luzatu egin zala, bueno, urte eta piku pasada da bere horretan darrai. Nik horren inguruan galderatxu batzuk gure nebazanin, eta gauza bat argi itxi gure neban. Argi gelitu daiela, ez dala EAJ-aren kontrako salaketa bat, argi gelitu daiela, Lumon horrelako erreazio batzuk somatu nebazan, ez. Hombre, eskatzen gaitu alderdi politiko batek, alderdi erakunde pribatu batek azkenean, kalearen, espazio publikoaren egiten dauen erabilpenari buruz. Baina gehien kezkatzen dauena eta galderak horti doaz, gure gendun jakin, zelan hartu dan
erakusketa hori iraunkortzeko erabakia. Erakusketa hori programa edo erabaki publiko batetan oinarrituta dagoen, hau da, gobernu batzaren erabakiren batetan. Gernika Lumon kaleko espazio publikoa erabiltzeko araurik edo agiri objektibo publikoren batean oinarrituta dagoen, eta gehien asola jakuna beste herriko beste talde batek edo elkarte batek antzeko egitasmoren bat aurrera eramateko daukien aukera berdina daukien eukiko leukien, zetan oinarrituta aukera hori. Hau da, arduratzen jakuna da, denon eskubidea eta horren inguruko erabaki gardena ezagutzeko aukera. Ez da, inbeste, iminik kendu, bada, baina hortik urrutiagoko galdera bata. Bueno, bai, holan, Lumoko soko bilkuran esan zen duen, gaur alatzo, baina gaur aileketan gora, idatzi bet EAJP neuberena, ondo gusten badugan egotie, eurek udaletzi limongo zela, da anagrama eurenak entzeko handik. Ondo gusten badugu, da hori, gaur irakurri dut, eta ez du behitzu hon nino, nik ez du berbarik egin, horren gani nino bez. Gaur etorralako, gaur berdeat, gaur amaika bueltan edo. Baina hori, nik esan utzune, nipto ez da etxolan esaman utzun lengoan, berbazen gendun, seguramente igual txarto inde. Eta guzti genduleko plaza horretan, Labauria plaza deko izena oin, Labaurian guztua dau bertan, eta horrek apurtxuet oztoporik ez dubela kalien imintxe edo plaza horretan, ze apurtxuet egalin dau janien almoan, eta hori barreras arkitektonikas edo imintzen ez da beldez, eta jantzi itxen dubelez, nik ondo kusten hamen, eta hori eurek esan dube, nahi badegu, hori euren anagrama desagertzeko, eta gure badugu jarraitu edo ez. Bueno, argi gelditu daiela, anagramarena basan gauza ez da baidagarri bat, baina galdera ez da hortik bakarrik, Galdera doa espazio publikoaren horrelako ekimen baterako erabilpenari buruz hortik doa. Hau da, zuek, gobernuak, erabaki dozue EAJ-rekin, adostasun batean, eta ez dakiz zer, berbaz einiko akordio batean, hori bideratzea, eta orduen galdera da beste herriko edozein taldek berdin egiteko, ze horrelako egitasmoak beste batzuk egonlik ez, ze bide edo ze mekanismo deukon. Eta batez be, horrek gure ustez, horrek guztiak publikoak izan barko zirela, erabakiak esan gure duten. Egokin aritzatekela gobernu batzarren esatako horren erabakiak hartzea eta publikoak izatea. Da ez berbak egitekoak, ez berba zeinikoak. Modu pribatuan esan gure duten. Eskaria. Eta erantzuna idatziz bai. Eta eskaria, lusapena ez. Berdin hori, azkenan gauza bera da. Nik eskatuko neuke, baina ez dela izan arazo partikular bat. Deia izan deiela aukera orokor bat, hori da nire eskaria. Bueno, bai, gauze bat, jakitzeko, ondo ikusten duzua, ala ez? Bueno, niri orokorrean interesgarria iruditzen jata, behar bada beste izen batzuk egituko nekio ez da horreri. Baina ekimenaz jata txartu iruditzen. Zabalagoa ingo neuken, eta behar bada beste ikuspegi batzuk jorratu eta bar, eta horrekin, baina niretzako kontu ez da hori, niretzako kontu bestea da, hau da, hori publikoa eta argia izan barko ditzatekela. Beste aukera batzuk bebai bideratzeko. Bale, ondo. Bigarren bai Lumoko, bai. Hau da, gudarien estatuagaz lotuta. Azkenean Lumoko eztabaidan ez jatan oso argi gelditu. Zeran, amaitu genduen hori, berbaldi hori, baina, bueno, a ber, monumentu hori bertan dau, monumentu hori pasilekon jarraituko dauela uste dut, leku soldatu ingo dela. Monumentua
onartu behar dut, ez da nirea, osean gure dut, nik Gernikarako beste monumento mota bat guri izango neuke. Niretzako gudariak, armatutako gudariak, fronte lekutan jartzea, asko egokia ikusten dut, niretzako Gernika zehose izan bazan, Gernika lumo, biktimo bat izan zen. Eta hor beste irudi batzuk sartzen dira. Eta beste metafora batzuk, eta beste esane batzuk. Baina, bueno, behin hori izan da, monumentu bat iten da, hau bai, iraunkortzeko. Eta datozen belaunaldiape, monumentu hori horren berria jasotzeko. Eta monumentuaren zati bat bada, Lauazetaren olerkia. Eta Lauazeta gure literaturaren eta gure kulturaren monumento bat da bera. Gure berpizkunde berriaren protagonistetako bat, ez da edo zein. Orduan, iraunkertzeko borondate horrekin jarrita monumentua, harritzen nauena da, ze balorik itxi emoten dotze zuen idatzizko berbari. Ze balorik itxi, ze hori iraunkortzeko eginda dago. Eta datozen belaunaldia bebai jasotzeko. Eta Lauazetaren itzulpena ez da egokia, ez gazteleraz, ez inglesez. Eta harritzen nau, ze egon badago udal honetan euskera zerbitzu, eta hau estoa deno dakigunaren pertsonaren kontran edo kritiketan. Itzulpena egine banaren kontran, ez da inolan bez, alderantziz. Erabakiaren kontran doa. Ze badau euskera zerbitzu oso egoki bat, eta maila handikoa gainera, kapasa dena hori egiteko. Eta dura ipadago, ziur nau Euskaltzaindian eta hainbat euskal literatura elkartetan edo unibertsitatean badauzela testu hori beharra moduan itzultzeko gaitasuna dauki izenek. Eta harritzen nau, bertan berdin jarraitzea. Ez da itzulpen egoki bat. Eta ezin da hori horrela bertan itxi datozen hamarkadetarako edo mendeetarako bat edaki, horrela. Nik lehenengo esan duzun gauzie. Gudarizek, bai katalanak, galleguek, espainolak, bertokoak, lorak azestoiez. Lorak azestoiez. Historia da historia, da soldaduek edo gudarize, kasu honetan, die gudarize, eta armak askoaten ziren. Da Gerniken ez, Gerniken bebai. Zeni egondan hau, gudarizekaz Gerniken hon zienakaz, batikaz baino gizau, eta dara hilen dire, urtie pasen ditzen dira bat gizu, eta zelan egoten ziren, ba euren rifliegaz, da euren zerakaz, bor, historian parte egizie, soldaduek edo gudarizek holan joatien zelako. Da zu beste era batera ez zure gustatzen arma, bai armak, ukimago zan, historize benetako zemedan guzurrezkoa bari. Mosteagaitik, nik esan dut, irudi horretarako, metafora horretarako, zezkenen monumentuak metafora bat da. Metafora sakonago, zabalako, edo da, edukin bat, ontzi bat da, esan nahien ontzi bat. Leku egokiagoa horretarako, niretzako, beste bat izango zen, baina, a ber, hasina sortik, argi izteko nire jarrera pertsonala zein dan, baina ardura gehien egiten doztanak asonetan bestea dalako, Bai, galdera txuet, hileta zibilen ordenantzien ingeruen, hor parte hartze prozesu ezabaldu zen, hilen 15 akabezana, publiko hori izan zen duen, guk gisa horik ez dakigu orduan. Horregaz lotut, egu ja iraien 13-en, ikusitzeia plazua akabetar euela lansaio ireki bat proposatu gendun, purtsuet gaizen ingeroen berbaitzeko, jakin ekarpen batzuk egon diela, da nien be ados ez garela zetan egon, baina gaizek emoten bala aukerie, eta batez be ekarpenak enjozen pertsona horreri ez da behidatzeko aukeri emotieri begire lansaio ireki bat antolatziena. Orduan ez deukogu barririk,
eta galderi hori zetan dau, eta ze asmo dauen einiko ekarpenak bintzen leku bat eukide izan. Bai, bueno, pentsa du zabalik izti datorren azten arte. Igualde, apurbe kontekos, osean, hasi izan da noraldu garen. Bueno, el tema es que tuvimos una solicitud para que este ayuntamiento aprobara una ordenanza que regulara los homenajes civiles en edificios municipales. Entonces, de hecho, estuvieron representantes de un grupo que lo solicitaba en un pleno. Y bueno, pues lo primero que hicimos fue recopilar las ordenanzas que están en vigor en otros municipios. Tengo que decir que son casi calcadas todas, prácticamente iguales, una que presentasteis vosotros también. Y la que para nosotros fue el borrador de partida, pues también, prácticamente igual que todas las demás. Entonces lo que hicimos fue publicar en la web para que quien esté interesado o le parezca o no vea que está al 100% como a él le gustaría, que pudiera hacer sugerencias o aportaciones. Luego lo que hicimos es sacar a prensa también para que llegara a más gente y por último lo que se hizo es sacar unas hojas informativas, unos hojarras y pegarlos en todos los portales para que ya nos aseguráramos casi de que el 100% de los guerniqueses se enteraban de que había un borrador y que si querían participar en mejorarlo, pues que pudieran hacerlo. Se abrió el día 1 de agosto el plazo para hacernos llegar las sugerencias y, como digo, el día 1 se acaba ya el plazo. A partir de ahí, pues en breve ya os convocaremos a una reunión para que las veamos entre todos y entre todos decidamos si tienen o no cabida. Y una vez hecho eso, a los que las han presentado, pues les explicaremos o les daremos la noticia, mira, han sido admitidas todas, por ejemplo, ¿no? O lo que sea, lo que resulte, vamos, de ahí. Eta gero urrungo plenoan baia onartu egin badu. Bai, osea, azkenin batzordie deitzera behartute zauzia, gutxutezen ordenantza bertora ekarri bada, bestie tramitie, ez da importantziz ekentziarren, sino apurtxu bet gure eskairi ez oien hortik eta bai guko enkela entzun ez bada ingo, zein dane arrazoie ez eitzeko, bai uste dugu, pues, ez dauela sobran ekarpenak eitzen duen jentiegaz batziena, inkluso publiko eitzi ez jente gizauk interesa eukin aldeu, ez da kapaz ikusten ordenantzieri artikulo bat gehitzeko dago aldatzeko, baina bai gaizen ingeruen buelta bat emoteko da interesante ikusten gendun. Bat, da gai bat ona herritarrak ekarri deguna, gutzut esan ez da iniziatiba, gobernu iniziatiba zazidan zera bat, bi, herritarrak ekarpenak egin jo ez, gutzut esan herritarren artien interesa dauela evidentzi bada, orduen bapur bat ez dugu lertzen zaitxik estan saio ireki bat deitzen. Enbidan, batzordiz aparte, batzordi horra etxik esan da, dinotori tramitia, bai edo bai inen bida. Baina ez dakit segaitxik kuko etxiakon, guretzat altxor badan marko bateri, dala ordenantza batera bideratu niko saio ireki bat eitxiena, ez? Nun interesa agerikoa dan herritarren partetik. Orduen nik ez dut ikusten biherrizenik eure barriro deitxu da nagarri argi dauzenien ez da. Behar bada ez, holan itxeko amesadekot, hori batzarren gero eta biher badie batzargeiz jau, bidizienak inguz. Gero, esan duten moduen eureri, esango jake, ze onartu dan, edo dana onartu bada, edo zeintzuk sartu dien zera ordenantzan. Eta doz ez badauz, euko dabe epe bat onino, gu ez, harremanetan jartzeko, eta barriro azalduko guz geuzek, eta, segurut esan, eskaz ez dela geratuko geuzek. Eskaz, ez dugu lertzen zeri dauen ikerie saio zabal bat deitzeko. Ez que ez dut haitxuten. Ez da argi, ez dugu nahi jentiko beto espliketi bere proposamena, nahi dugu ez da bai da bat. Orduen ez dugu ez da bai datzen. Baina horregaitxi dinot, zarratzi eia atia azikeratik, deigarri zeitxiatela, beste horiparik.
Zerratu ati, bai, ze komisio hori a puerta cerrada da. Ya. Paraguas, por si llueve. Gehiago da? Bai, nik galdera rekurrente bat ia otarena zetan dauen. Ia maitu dan auditoria hori edo... Ba, ez da maitu da... Azkenengoan besan otzun, ezer da honin detxuko zutela eta egongo dela. Ba, honino, ez da maitxu hori auditorize, da orduan ez dekot barririk emoteko, dekotenien detxuko zu. Egun seguro, hilero galdetuko dela, erantzuna eukin arte. Egon seguro. Eta astuten baiat galdetzie, alboko kide batek gogoraraziko deuzte. Eta bukatzeko beste erregu bat, datorren barikue, azken bariko dela, eta betiko lez egongo dela presoen eskubideen aldeko elkarretaratzea eta arra joateko gonbidapena eta erregu. Bueno, nik amaitzeko, nepe geuzitxu bi. Dos cosas que me parecen muy importantes, no grandes, pero muy importantes. Sabéis que en Becoibarra, en el vial ese que hay, detrás de Talleres de Guernica, hay un muro de piedra. Talleres de Guernica tiene 103 años. Entonces hace 15 días hablé por teléfono y quedamos en que él iba a venir aquí al ayuntamiento, el director general, presidente y director general de Talleres de Guernica, Enrique Guzmán, y le dije que teníamos interés en que en la parte de atrás, la que da Becoibarra de Talleres, ese muro entorpece la visión y que hay riesgos de accidentes y que ha habido pues algunos sustos y algún que otro golpecito. Entonces allí hay una torre de Iberdrola, 1 metro retranqueada, pues es para coger esa pared, derribar y retranquear 1 metro para que haya más visibilidad. Él me dijo que no iba a haber ningún problema y que bien, que estaba de acuerdo. O sea que, no sé cuándo, pero en breve haremos, no sé si en un mes, depende cómo esté la brigada de trabajo, para poder hacer, derribar y retranquear ese muro y que haya más visibilidad, menos riesgos de accidentes. Aparte de eso, durante el próximo mes, este semáforo que está en la calle Carlos Gangoiti, al lado del frontón Jayalay, se va a desplazar hacia atrás, a la entrada principal de la Icastola, San Fidel, y además en la calle Urquieta, antes del Batzoc, después del Batzoc, y la que está la calle esa, hay un paso de cebra y ahí vamos a colocar un nuevo semáforo. ¿Por qué? Porque ha habido accidentes muy graves, con muertos, pero sigue habiendo por las velocidades que coge la gente y por lo visto no sé qué despistes, pero sigue habiendo. Entonces el semáforo ese se va a retrasar y ahí vamos a colocar un nuevo semáforo. Y aparte, pues vamos a hacer el asfalto de esa calle desde ese paso cebra elevado de entrada a San Fidel hasta aquí, hasta la tienda de Olga, esta tienda que está ahora en liquidación, asfaltar y señalización horizontal. También vamos a asfaltar parte de las calles de Lorateguieta, otros dos calles pequeñitas en Santa Lucía y un tramo en Becoibarra, porque parte hicimos el año pasado y nos va a quedar en Becoibarra un tramo por hacer, que es al lado de los terrenos de Astra, porque ahí como están trabajando haciendo el Cartegui, pues los camiones en el paso te rompen, entonces ese haremos después de la entrada del Cartegui, que dicen que es posible que para final de año esté hecho. Pues nada, los 2 semáforos y ese comentario bat. Horren inguruen, semaforo horren inguruen, erregu bat. Mesedez, itxuetzako txibatoak ipini, albala. Vale, bueno, ondo.